Adierazpen itzal luzea utzi dute Barrio Nuevoren adierazpenek. Jose Barrio Nuevo Espainiako barne ministroa izan zena eta segundo Mareiren baiketarengatik kondenatutarikoa elkarrizketatu du Madrilgo El País egunkariak. Barrio Nuevok onartu du gerra zikinean jokaturiko papera eta delitu gehiagoren berri eman du. Besteak beste, Jose Maria Larretxea errefuxiatua baitzeko agindu izana. Ministroiaren hitzek erreakzio zaparrada eragin dute azken orduotan. Kaixo guztioi eguerdion eta ongietorriak gurean gaur magazinera. Azaroak 7 ditu gaur, astelena da. Jose Barrio Nuevok gerra zikinaren gaineko xehetasun batzuk jakinarazi zituen atzokoan eta askoz gehiago jakinaraz zitzakeela ere eman zuen aditzera entzun. Y lo llegaron a coger, pero era un tipo tan grande que no cabía en el maletero del coche. Y como se resistió y tal, llegaron los gendarmes o la policía francesa y desbarataron el asunto. Entonces yo ese lo asumí y dije que lo había mandado yo y no hubo ninguna repercusión, ni la audiencia abrió. ¿Y eso era guerra sucia o no? Eso es. Y le sueltan al 9º día, lo ponen en el otro lado de la muga, como dicen ellos, y le dicen corre para adelante y da gracias a Dios si existe. Los etarras decían, ellos, que era una guerra. Era una guerra. Yo no puedo actuar contra los que están disparando desde mi trinchera, aunque hagan algún disparo equivocado. No puedo consentir que vuelvas a la cárcel. Lo vamos a arreglar. Y efectivamente, fui unos días a la cárcel. No sé si llegué a dormir un día, que Felipe González no se atrevió. ¿Tú lo propusiste? Sí. Amedo hizo muchas cosas mal, pero tenía de confidente a un miembro de la ejecutiva de Herri Batasuna. Entzun berri ditugu Jose Barrio Nuevoren hitz horiek El País egunkariari eskainitako elkarrizketan, eskandalagarriak dira berezte ministroi espainiarrak esandakoak, baina dagoeneko inor gutxi harrituko zuen honezkero. Dena den, inoiz ikertu eta epaitu gabeko kasu baten gaineko informazioa ere eman zuen, entzun dugunez. Eta aipatu bezala, Jose Barrio Nuevo Espainiako barne ministro izandakoaren adierazpenak El País egunkarian egindako elkarrizketan entzun berri, Ane Muguruza dugu mataiaren beste aldean, berarekin aztertuko ditugu hitzok ere. Josu Muguruzaren alaba da bera, Galek aita hil zion, ongi etorriane. Bueno, eguardion. Egia esan lehenik eta behin, esan nahiko nuke guretzako ez dela ezer berria, deklarazio hauek berriro ere entzutea, ez da lehena, halako deklarazioak egiten azken aldian, badirudi, beraientzako foku bat ireki dela eta momentu honetan aukera dutela horrelakoak esateko, ez? Beraz, guretzako ez da ezer berria, aspalditik dakigun zerbait da, eta harritzen hau oraindik ez, gaur egun oraindik badaudela batzuk, saldatu egiten direnak halako deklarazioak entzuten, eta guk hamarkadak daramatzagu esaten, nortzu ziren gure seniden heriotzen erantzuleak, eta harritu egiten hau ez, orain bapateko asaldura agertzea, eta beste kasu batzuetan, isiltasuna ez, impunitate hori. Inpunitatea aipatu duzu izan ere gogoraraziko dugu, 3 hilabete eman zituela espetxean, baina indultua lastera etorri zera, Espainiako gobernuak berak indultatu zuela, eta horrek jakinarazten du, edo jakinaren gainean zegoen zenolako impunitatea zuen momentuan bertan egindakoak egiteko, baina oraindik ere zenolako inpaktua duen impunitate horrek ezandakoak hain lasai ezan da zenolako ondorioak etorri daitezke, hori izango litzateke bestelako galdera, Ane? Bueno, arazoak ditute audioarekin, badakit indultuaren hitza aipatu duzula, egia esan, indultatutako pertsona da Barrio Nuevo, bai. Argi ikusten dugu eta guk aspalditik esan dugu, ez? Justizia guztiz partziala izan dela Euskal Herriko gatazkaren testu inguruan. Bai, estatu terrorismoaren erantzuleak impunitate osoz babestu dituztelako, ez da justiziak ez duela inungo bide judizialik egin. Egin dutena izan da, babestu, justifikatu beraien ardura
eta gainera gure kasuan ez, biktima bezala gu humillatu. Ez dakit zergatik bapatean orain hasi diren halako deklarazioak egiten, izan daiteke, preskribitutako zerbait izan daitekelako, baina harritzen hauena da, ez, zenolako errastasunarekin esaten diren halakoak eta ez egotea inungo bide judizialik edo aukerarik, ez, esaten dituzten gauza hauek ikertzeko. Egia da, badakigula justizia bera estatuaren makinariaren parte dela, beraz, ulertzen dugu estatu terrorismoa bera ikertzeko, egungo justizia honek ez duela egingo. Ez duela egingo orain arte egin izan duena estatu terrorismoa bera defendatzea izan delako, ez. Ikerketa etorri beharko lukeela, aipatu duzu, adierazpen horien ondotik ere, zer eskatuko zeniokete Espainiako gobernuari esaterako? Bueno, lehenik eta behin nik Espainiako gobernuaren gandik gutxi espero dut, gaur egun jakin nahiko nuke non dagoen PSOE, halako deklarazioak entzun ostean, ze jarrera hartzen duen halako deklarazioen aurrean, orain arte, ez dut ikusi benetan ikertzeko, ze gauza da kondenatzea eta esatea esanakoak gaizki esanda daudela, baina guri horrek ez digu balio. Guri balio behar diguna da benetan aitortza eta reparazioaren bidean egia jakitea, ez? Eta horretarako PSOEk badu lana, Espainiako gobernuak badu lana, etxerako lanak dituzte oraindik egiteko. Jakin nahiko nuke halako deklarazio batzuk etako militante batek egingo balitu, denolako makinaria piztuko litzateken Espainiako justizian eta nola ikusiko genuken berehala ikerketa judiziala jarriko lituzketen martxan. Baina gure kasuan ez da horrela, ez gaude maila berean. Hemen terrorismo desberdinak daudela esaten dute batzuek, hemen dakiguna da, biktima batzuk ez garela beste batzu, ez dituztela beste batzu bezala tratatzen, eta ahaztuak eta kasu gehienetan gainera gure senideen heriotza guztiz justifikatu eta alardea egiten dutela, ez, komunikabideetan. Bane Muguruza, mezu horrekin geldituko gara. Mila esker gaurkoan gurean izategatik. Zuei. Bain zuzen ez, horixe da auziaren gakoa, Barrio Nuevok eta Gerra Zikinaren gainerako arduradunek impunitatearen babesa zutela zekitela, badakitela, eta kontzientzia horrekin ekin ziotela estatu terrorismoari, defenditzen omen zuten beren legedia bera urratuta. Galdera nagusia berriro ere, zer egingo du honen aurrean Espainiar gobernuak, errealitate honen aurrean, aipatu dugu reakzio soka luzea, ekarri duela Barrio Nuevoren hitzek, Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak ere, auzia hitz egin du gaur, Radio Euskadiko Boulevard saioan. Barrio Nuevok esan dituen gauzak eta Barrio Nuevok esandakoak erabiltzeko erabili duen tonoa oso mingarria dela biktimentzat. Bereziki garrantzitsua iruditu zait, etaren biktima izan direnek honen aurrean agertu duten kritika eta kontrako jarrera. Baita ere, Rafaela Romero diputatu Gipuzkoar sozialistak egin dituen adierazpenak. Barrio Nuevo ministro izan zen bitartean, berak horrela esaten du, jakitun zela gertatzen ari zenaz. Adierazten du baita ere, modu batera edo bestera, gobernu Espainiarrak erabaki zuela indarkeria honi aurre egitea Frantziako gobernuak estutu zuenean. Eta beraz, alde horretatik oraindik ondartezeinagoa da. Bauze duda gabe eguneko arreta gai nagusia eta egunean zehar ere bestelako erreakzioak jasotzen joango gara. Baina gaiz aldatu behar dugu izan ere migrazioa ere izan behar dugu gaurkoan izpide. Melillako tragediak ekaitza eragindu berriro, Barne Ministerioaren aurka, BBC-ren dokumental baten ondoren. 4 hilabeteko ezezkoaren ostean, Fernando Grande Marlaskak onartu egin du irudiak erakustea diputatu talde bati, gaur bertan. Kongresuko Barne Batzordeko diputatu talde bat izango da, gaurkoan Melillako mugan gertatutakoari buruz oraindik argitu gabe dauden galdera askori erantzuteko funtsezkoak izan daitezkeen irudiak ikusten lehenak.
Eta bien bitartean, Parisek beste 6 hilabetez luzatuko du mugaren itxiera 2023ko apileraren amaierara arte zuzen. Euskal Erakundeek bidalitako adierazpen mezu eta kexa ugariek ez dute egoera aldatzerik lortu. Azken aldian ere izan dira gizarte mugimenduak auspututako protestak eta ekintzak bai Euskal Herrian zein Katalunian ere. Maite Ubiria kazetariak landu du gaia naizen. Eguerdion, Maite. Ez dakite berantzuten gaituen, Maite, ez dakite guk ez dugu entzuten. Bai, arazoak ditugu Maite entzuteko. Saiatuko gara berriro ere... Ez dugu entzuten, ez. Saiatuko gara berriro ere Maitearekin gero berarekin berreskuratzen, konexio horien zuzen ere Irungo mugan gertatzen ari denaz eta gizarte mugimenduaren protestak zenolako dimentsio hartzen ari diren kontatzeko. Baina aurrera jarraituko dugu eta hain zuzen ere migrazioarekin lotutako beste lerroburu bat ere, izan ere legez kanpoko lehorreratze selektiboak egiten hasi du da Italia. Italiako kostaldean laguntzi humanitario lehorreratzeko daude, lehorreratu ezinik, hain zuzen, erreskatutako migratzaileekin Italiako gobernuak porturatzeko sarbidea ukatu dielako. Bakarrik migratzaile zaurgarrienak eta arriskuan daudenak bakarrik lehorreratzen uzten du Italiak. Eta egoera honetan, Aita Mari erreskate ontziak ere Mediterraneora irtetea atzeratu du, behin-behinean bada ere, Italiaren blokeoa dela eta Mediterraneoko jarduera oraingoz bertan bera usteko eskatu dio, hain zuzen, itsasagintaritzak eskuin muturreko gobernu berriak har ditzakeen neurrien inguruan dagoen ziurgabetasuna dela eta. Orain bai, jarraituko dugu aurrera eta aipatu bezala Maite Ubiria kazetariarekin bat egingo dugu zuzenean. Eguerdion, Maite? Eguerdion. Aipatu dugu, ez da Parisek beste 6 hilabetez onartu duela mugaren itxiera hori luzatzea, apirilera arte izango dela ustezko muga horretan berriro ere indarrean. Eta aipatu dugu baita ere, ez da, azken aldian migrazio eskubidea aldarrikatzeko, baina baita ere lurraldetasunaren gaiari helduta, ez hainbat protesta izan direla, zein irakurketa egiten duzu lehenik eta behin Parisek hartutako erabakiaz? Parisek harturiko erabakia ezin dugu sorpresarekin hartu, kontutan izanik 6 hilabetero berriz ere bai plantan ematen duena mugaren itxieren inguruan, aldebakartasunetik hartuiko erabakia. Bai azpimarratu inber da, Estatu frantsesa dela Europar Batasunaren fundatzailea eta berez legeak integratu dituztela. Baina, zeia betetzen duen bezala, arrazoi ezberdinak mahai gainean emanez, berritzen du Schengen tratatuaren inguruko aplikazioari buruz harturiko erabakia. Horrek askotan aipatu dugun bezala, trabandillak sortzen ditu, mugaz gaindiko eremun horren baitan bizi diren biztanleei begira, baina nik esango nuke erabaki horrek oraindik ere bai eragin gordinagoak, latzagoak baditu Irunen metatzen diren migrante horiengan. Pertsona horiek milaka eta milaka kilometroko ibilbidea egin ondoren geratzen direlako nolabait trabatuta Irunen, ez aurrera esatzera eginez eta zailtasunekin bestaldera joateko. Horrek nik uste dute neke bat eta kexa bat eta zerre nabarmen bat eragin du bai Irungoro Hendaia izan duen eta nik horren irudik izazala iragan azarroen lehenean egin zen ekintza zuzena edo egin zen desobedientzia ekintza denbora labur batez bada ere nolabait arresiak edo esiak entzeko aurrotzen. Bai, bertan irudietan ikusten dugu azken ekintza ura, baina aurretik ere izan dira, ez da, adibidez EU mugimenduak egindakoa, eta Katalunian ere izan dira antzekoak, FEM Katalunian hortaldeak antolatutako ekintzarekin. Adierazpen instituzionalak ere izan dira, ez, mugaren inguruan, mugak bazabaltzea eskatzeko, baina ez da ezer lortu momentuz. Zure ustez, zein arrazoi egon daiteke muga horri ezartzeko? Alde batetik, dagoeneko, nik esango nuke, pandemiak aitzake perfektua eskaini diula Emmanuel Macroni, zeren Emmanuel Macronek berak nahiz eta oso europeistatzat hartu bere burua, bere lehenengo agintaldea dagoeneko
maigainan jarritzun, ez zegoela ados Schengen tratatuarekin eta nahi zola horrek gainean berruziketa bat egin. Bere esanetan, nolabait kanpoko mugen zaintzaren ardura daukaten herrialde horiek ez dute betetzen behar bezala lan hori, uste Italia, Grezia eta batez ere Espainia estatuari buruz ari dela Emmanuel Macron, eta nolabait mutur horri helduta eman zuen erabakia nolabait mugen itxiera edo Schengen tratatuaren ez aplikatzen buruzko erabakia hartzearena. Aitzaki edo arrazoi ezberdinak eman ditu, jakin behar da 2015 aldiz berrezarri zitula Frantziak bere mugak, orduan atentatu islamiarrak izan zirelako, bai Nizan eta bai Parisen, eta egoera horren baitan azki ulergarria bilakatu zen, hartu zuen erabaki hori. Kontua da, geroztik, aipatzen duen bezala, adostasun politiko bat badagoela Schengen tratatuari buruz, COVID-19 sorturiko pandemiak aukera eman zuen, edo behar duzun, erabaki bat hartzean mugen inguruan, eta Macronek erabili du nolabait egoera hori luzatzeko mugen kontrol hori. Horrek eragin handiak baditu, eremu sozioekonomikoan, eta holan bai Akitania, Berrian, Nafarroa eta gauzatzen duten euro-eskualdeak behin eta berriro bai gainean jarri du haien bilanen arabera horrek sortzen duen arazoa eta sortzen duen kaltera, eta hortaz gain esango duke migrazioari loturiko giza krisiak edo bai beste tamaina bat hartzen dula bidazoa honetan, ez? Finean mugatuta dagoenean, poliziak etengabe gaur egun ez daudenean zurietan migrantek bilatu behar dituztelako gero eta arriskutsu gehiago suposatzen duten beste pasabide batzuk, ez? Eta iaztik ona behatzi migrante dire, bidazoa inguru hontan, eta nik uste horrek egoera jasangaitzan sortzen du, baina egia da momentuz Parisek ez duela inolako erantzunik eman, jaso ditun presio guztioi buruz, baina negozenteke mezu hori pasatu du, baina jende Etxegaretz pasatu du mezu hori Euskal Elkargoaren izenean, baita lehendakari inguruan ere bai zuzendu du mezuak, baina momentuz Parisek ez du inolako asmorik bere posizioa mugitzen. Egoera horren aurrean aipatu dugu baita ere Katalunian zein Euskal Herrian protestak abiatu dituztela, baina eta berriro, esanguratsua ere ez, bi herrialde horietan hauetan gertatzen ari dena, hain zuzen ere politika horren aurka. Maite Ubiria, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta hain zuzen ere bete-betean eragiten du eskuin muturrak politiketan, migrazio politiketan, eta hain zuzen ere eskuin muturrak munduko zenbait txokotan, eta hain zuzen Europan duen gorakada zarituko gara gaurkoan, Asier Blas, EHUko zientzia politikoko irakaslearekin. Kaixo, Asier? Kaixo. Bueno, aurreko astean gertakari batek asaldatu gintuen, Frantzeko Asamblada Nazionala, batez ere ez, azken egunotan migrazioari buruzko eztabaida batean diputatu eskuindar batek Carlos Martes diputatu ezkertiarra eten zuelako Afrikara itzuli zaitez oiukatu. Zein puntutaraino iristen ari da ultraeskuinaren normalizazioa instituzioetan? Normalizazioa erabateko da momentu honetan, kontutan izan behar dugu, Europar Batasunen eskuin muturreko gobernu ugari daudela, azkenekoa jatorri neonazia edo neofaxista duen Giorgia Meloniren gobernua da, bera da lehen ministroa, eta Mario Draghirekin akordio batetara iritsi izan, Ursula von der Leyen batzorde buruak zoriondu zuen, eta elkarrekin lanean arituko direla iragarri zuen, Polonian eskuin muturra dago, Hungarian eskuin muturra dago ere bai, Danimarkan sozialdemokrata daude, baina praktikan beraiek duten politika etorkinekiko segurunik Europa osoko gogorrena da, hau da, alde horretatik esango genuke eskuin mutur gogorrena litzatekeela, beraz erabat normalizatuta dago. Eta normalizatuta dago, ze Asamblada Nazionalean ikusi genuena asaldatu egiten gaitu, oso gauza zehatza dalako, baina Fronte Nazionaleko politikariek edo diputatuek egindakoa, azken batetan da mezu bat bidaltzea bere hautesleriaren parte bati. Baina kontutan izan behar dugu, maila guztietan Europan xenofobia
bultzatzen ari dela. Orain dela ezain beste, orain dela 3-4 aste Borrellek, baina baita ere Ukraineko gerra izanean, aipatu zuena zen Europa lorategi bazala eta gainontzeko mundua oian badala. Hau da, hori espaldin bada xenofobia eta horrek jartz espaldin baditu, gero eskuin mutur agerikoago batek egiten duen diskursoa garatzeko oinarriak, ez dakit zer izango litzateken. Beste adibide garbi bat eta berriena, Giorgia Meloniren gobernu hori Italian, aipatu duguna gainera, migrazioarekin lotuta badagoeneko ondorioak izaten ari direna, hainbat erreskate ontzi daudelako lehorreratze zain, bertan, eta momentuz, Giorgia Meloniren politikek bakarrik lehorreratzen usten dituzte zaurgarrienak, besteak lehorreratze zain gelditu dira, milaka daude momentuz, piratatzat hartu ditu ontziak ere. Bueno, hori da eskuin muturrak darabilen diskurso muturreko populista hori eta xenofoboa dana. Baina hortaz aparte niri atentzioa ditzen dit, honetan zentratzen geha, importantea da, pertsona horiei hartatu behartzaile eta Giorgia Melonik egiten duena, Europar Batasuneko eskubideen kontra aritzea, litzateke giza eskubideen kartaren kontra aritzea da. Baina hor, badakigu, Giorgia Meloni momentu honetan Europar Batasunarekin entente baduela, NATOrekin entente badu, eta segurenik horrenek ez du izango ibilbide handiegirik, eta bitartean, hor krisi humanitario hori nola bukatu, ez dugu ikusten epe motzean. Dena den, atentzioa ditzen duena da, gauza konkretua hitz egitea. Hau da, garai batetan, Caritasek hitz egiten zuenean bezalaxe pobreziaz, eta pobrezia nolabait ere lehuntzen saiatzen zen. Importantea zen Caritasen lan hori pobrezia lehuntzeko, noski. Hitz egin dezagun zergatik hartatzen da guzti hau. Eta adibidez leheno Frantziaz ari ginen, eta Frantziak politika neokolonial badauka Afrikan, dala la France Afrique, eta han adibidez, pentsa, franko-frantsesa erabiltzen dutela. Europan ez dago franko-frantsesarik, baina Afrikan franko-frantsesa dago. Eta hori da faltan botatzen dena askotan, ez da, guzti honen sustraia oinarriak nondi datoz. Eta gero, ulertuko genuke ere horrela, azkeneko puntuan gertatzen dena da, eskuin muturra daukagula diskurso xenofobo batekin, gauz arazo sozial bati erantzun xenofoboa bat emanez. Baina zein arazo soziologikoa? Nondi datoz sustraiak? Sustraiak datoz goragotik, ez datoz eskuin muturretik. Sustraiak datoz, Borrellek aipatu bezalaxe, lorategitik. Lorategia ateratzen da oianera, eta oianean sekulako barrabaskeriak egiten ditu, gerrak sustatzen ditu, lorategia ateratzen da oianera eta lehen gaiak ebasten ditu, lapurtzen ditu. Egoera guzti horrek sortzen du gerora bizitzen ditugun egoera tamalgarri hauek. Bai, esan daitekela erabatera edo bestera neokolonialismoak bizirik jarraitzen duela Europan, eta horrek horrelako ondorioak ekartzen dituela egunerokoan, adibideak besterik ez dira, baina ondo azaldu bezala logika baten menpe daudela. Israelera begira ere jarri behar gara, bertan eskuin muturrak edo sionismo erlijiosoak baino ikusi gabeko boterea izango duelako, eta bitartean Espainiako eskuinak lege bat aurkeztu duelako antisemitismotzat jotzeko Israelen aurkako diskurtso guztiak edo boikota ditzea esaterako. Bai, badirudi, hemendik aurrera, muturreko sionismoari ezin dakiokela deitu eskuin muturra. Ze eskuin muturra da, dudari gabe. Hor badago konexio bat, ikusten dugu sionismo muturrekoena eta oroa sionismoa. Bada ideologia oso nazionalista bat, eskuinetik, Europako eskuinetik eta munduko eskuin desberdinetatik eta baita ere ezker batzuetatik defendatu egiten dela. Berriro ere normalizatu zen aipatzen genuena. Azken batetan normalizatu egiten dena da eskuin muturra eta diskurso xenofoboa. Kasu hontan, erlijio batetan oinarrituta, baina funtsean gauza bere egiten duena. Lehen eta bigarren mailako herritarrak sortzen ditu eta alde horretatik, nire ikuspegitik behintzat, giza eskubideen ikuspegitik salagarria da. Basier Blas, mila esker beste behin gurean emate egotegatik eta gako guzti hauek emateagatik beste behin. Zuei.
Eta gurera itzuli behar gara, izan ere larun batean milaka pertsona atera ziren Bilboko kaleetara hezkuntza legearen aurka egiteko. Eskola publikoa indartzeko eskatu zuten eta Eusko Jaurlaritza ontzen ari den hezkuntza legeari ezezkoa ematea. Bisede nagusi horiekin milaka herritarrek bat egin zuten Euskal Eskola Publikoa Zarro taldeak Bilbon antolatu zuen manifestazioarekin. Publikoa sendotu eta handitu behar dela nabarmendu zuten, gizarte kohestioaren aldeko eredua dela defendatuta. Eta ekonomia gaiei helduta ela sindikatuak soldaten garapenari buruzko txosten bat aurkeztu du eta erosahalmenaren galera nabarmendu du. Aiara de Urreta, konta iguzu. Soldaten bilakaera Hego Euskal Herrian pobretzea eta prekaritatea izeneko txostena aurkeztu du elak. Eta bertan, soldaten bilakaera aztertu du eta besteak beste ondorioztatu dute soldatakia 14.000 euroko jaitzira metatua izan duela 2008-tik. Horrela elak hainbat proposamen main gaineratu ditu. Besteak beste, soldata igoerak, hau da kapienen araberako soldata igoerak, genero arrakalari aurre egitea eta 32 orduko lanaldia. Horrez gain, soldaten erosahalmena txikiagotzen ari den bitartean, produktibitatea handitzen ari dela salatu du sindikatuak eta hori gainera izkutatzen duela patronalak adirazi du eta txibiteren eta gobernuaren babesarekin egiten duela gainera. Baten aurkako epaiketa hasi da gaurkoan Gasteizen. Fiskaltzak 15 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du berarentzat eta LAB sindikatuak salatu du muntai poliziala badela. Tubaztaitzeko greba mugabearen testuinguruan 7 langile auzipetu dituzte. Bada azaroaren 7an Aintzane Mendia Tubaztaitzeko behargina epaitu dute Arabako probintzia auzitegian. Agintarintzaren kontrako delitua leporatzen diote eta horregatik 15 hilabeteko zigor eskaerari aurre egin beharko dio Mendiak. Auzipetuari babesa emoteko elkarretaratzea deitu du salutako langile plataformak auzitegiaren atarian. Labek salatu duenez gainera egosten dizkioten gertakariak muntail polizial bat dira. Tubaztaitzeko greba kriminalizatzeko asmoz. Alde batetik, kontzentrazio honekin salatu nahi dugu beraren aurkako muntai poliziala, dakizuenez, fiskalak 15 hilabetetako espetxe zigorra eskatzen du beraren aurka Tubacexeko lan gatazkan parte hartzagatik. Bestaldetik baita ere, zentzu honetan, Eusko Jaurlaritzaren arduragabekeria eta baita ere jarrera salatu nahi. Zergatik orain Eusko Jaurlaritzak edo Arantzia Tapiak ez dira agertzen publikoki Tubacexek bere garaian esan zituen gezurrak salatzeko. Eskerrik asko Aiara de Urreta eta kulturaria eta irekita balioa gara izeneko argazki erakusketa ibiltaria inauguratu du Bilboko Udalak. Erakusketa 17 irudik osatzen dute eta bakoitzak gainera balio bat irudikatzen du. Eta protagonistak udalerriko pertsona anonimoak dira. Erakusketa Arriagako plazan aurkeztu dute, baina datozen hilabeteetan Bilboko kaleetan eta plazetan ere jarriko dute ikusgai. Informazio horrekin utziko zaituztegu eta segituan itzuriko gara. Eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan gurean izango dugu Paul Bilbao, Euskalgintzako Kontseiluko idazkari nagusia. Orain arte. Balioak gara izeneko argazki erakusketa inauguratuta Bilboko Arriaga plazan. 17 irudiz osatutako erakusketa ez da bertan zoilik ikusgarri egongo. Datozen hilabeteetan Bilboko plazetan eta kaleetan kokatuta egongo baita. Balioa gara. Argazki erakusketa honetan gaude, gaur inauguratzen dugu erakusketa hau eta abenduaren 28 arte egongo da Bilboko kaleetan. Izango da erakusketa ibiltaria eta aire zabalekoa baita ere. Balioak gara argazki erakusketa ibiltarian argazki bakoitzak balio bat irudikatzen du eta guztietan protagonistak udalerriko pertsona anonimoak dira.
Bueno, zer egin nahi dugu? Nahi duguna da balioak kalera ataratzea eta Bilboko balioen agiriari ikusgarritasuna ematea. Eta egin nahi dugu hori era atraktiboagoa, erakargarriagoa, baita ere artistikoagoa eta hurbilagoa. Eta horrexetarako ipini dugu aurpegia. Balio bakoitzari aurpegia ipini diogu. Eta aurpegi horiek pertsona ezezagunen aurpegiak dira. Horrek esan nahi du denok izan gaitezke pertsona horiek eta gure ekintzekin, gure jarrerarekin guk erabakitzen dugu ze balioak eduki nahi ditugun geure bizitzan. Ekintza hau Bilboko balioen hiria proiektuko bide horrian dago. Parte hartze bidezko ekimen bat da, Bilboko udalak sustatua, baina hasiera-hasieratik herritarren elkarlanarekin eraikia eta garatua. Esparru publikoan izatea. Zein da geure helburua? Alba dugu denbora apur bat eduki argazki baten aurrean gelditzeko, hausnarketa txiki bat eitzeko eta azkenean erabakitzeko zeintzuk izan zein baloreak eduki nahi ditugun geure bizitzan. Ziur gaude Bilboko udaletzean, konbentzituta gaude, geure gizartea balioetan oinarritzen bada, geure balioak, geure sustraiak badira, gizarte hobea izango gara, gizarte inklusiboagoa izango garela. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin dugu Paul Bilbao, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, ongi etorri. Eskerrik asko. Lehenik eta behin hezkuntza legeari buruz galdetuko dizugu, izan ere asteburuan izan da Bilbon manifestazio handi bat eskola publikoaren alde, eta hainbatetan Euskalgintzaren Kontseilutik ere baipatu duzuelako, ez da batez ere hizkuntzaren aldetik badaudela zirrikitu batzuk, zehaztasun falta ere egotzi diozue zirriborroari, zein izan beharko luke eredua? Guk esaten nahi gara, hezkuntza sistema badakala erantzunkizu bat. Zein da erantzukizuna? Erantzukizuna da ikasle guztiei edozein jatorri dutela, edozein baldintza soziolinguistikoetan bizi direla eta bar, ikasle guztiek derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean lortu behar dutela B2 gaitasuna euskara. Egia da, Jaurlaritzak aurkeztu duen lege zirriborroan hori jasotzen dela, baina ez du zehazten zein izan behar duen bideak. Eta gure ustez hor dago benetako gakoa. Horrexegatik, azkeneko hamarkadetan gure ikastetxeetatik haur euskaldun eleaniztunak atera dira, hori evidentzia da, eta ikusi da zein den arrakastan dien duen eredua. Eta hori da, euskara ikas eta irakas hizkuntza duen eredua. Horrexegatik guk eskatzen dugu ikasteredu hori izan dadila eredu bakarra, eta gero ikastetxe bakoitzak erreparatuko dio bere errealitate soziolinguistikoari. Badira gurean errealitate soziolinguistiko makurra dituzten inguruneak. Hor segurazki, alegia hizkuntza proiektuaren bidez, errefortzua jarri beharko dira, oskotasuna, eta bar, alegia argi dago, euskalduntze prozesua ez dela eberdina askoitin edo zestaun. Baina oinarria oinarriak izan behar du, euskara ardatz, alegia euskara ikaste irakasi hizkuntza duen eredua. Dena den, hezkuntza zaratago doa, hizkuntza politika eta hain zuzen ere hildo horretatik larun batean batuz aldatuko sinatzaileen batzarra egin zenuten Donostian. Nondik dator ekimen hau?
Ekimen hau pandemia bete-betean hasi genuen, baldintza majurretan. Euskaraldiak erakutsi du posible dela adostasun soziopolitikoak lortzea hizkuntza normalizazioaren alde sozialean. Gure hausnarketa izan zen, eta alde politikoan posible litzateke adostasunak eraikitzea, tortik etorri zen iaz ekainan kursalen aurkeztu genuen dokumentua, batu zaldatu. Eta zen dokumentu horren balioa edukia, helburu berritua jartzen dizkiogulago hizkuntzaren normazio prozesuari, hizkuntza politiken norabidea markatzen dugulako, baina ere garrantzitsuagoa. Nor dago horren guztiaren atzean? Horren guztiaren atzean dago ez euskalgintza. Euskalgintza bai, noski, baina askotariko eragilea, mundu sindikalekoak, kooperatibokoak, gazteak, LGTBI mugimendua, abokatuak, ekonomilariak, farmazilariak, erizainak, ikerketa guneak, alegia lortu dugu, euskalgintza zaratago, eragile anitzekin adostasuna edukietan, hau ez delako argazki bat, eduki zehatzetan oinarritutako argazkia. Barkatu, oinarritutako programera. Bai, edukiak aipatu dituzu izan ere lehentasunak ere finkatu zenituzten, hizkuntza politiketan, zenolako lehentasunak dira? Bi nagusi, bat, ezagutza unibertsalizazioa. Lortu behar dugu, herritar guztiek euskara ezagutu dezaten. Badakigu lehenengo urratsa izango dela ulermenaren unibertsalizazioa. Baina lortu behar dugu, alegia, benetan euskara berreskuratuko bada, herritar guztiek izan behar dute euskara ezagutza. Hortaz, hizkuntza politikek orkondorantzartu behar dute, eta hor kokatzen da, lehen aipatu dugun hezkuntzarena. Alegia, gu nahi badugu, belaunaldi berri euskalduanak izan daitezen, hezkuntzak bere ekarpena egin behar du. Eta beste eremua da, erabilera erosorako espazioak behar direla. Alegia, euskaldunak ez duela bere burua bigarren baiotzotak ikusi behar, euskara erabili nahi badu edozein espaziotan. Eta horrexegatik egon behar dugu denbora guztian orekak. Hiztunak sortu, baina espazioa sortu. Hiztunekin bakarrik hori izan dela akatsa, pentsatzen genuen hiztunekin lortuko genuela herri euskalduntzea. Eta ez, hiztun horiek azkenean espadakate euskara erabiltzeko espaziorik, azkenean beste hizkuntza hegemonikora, gaztelaniara edo frantsesera joko dute. Hain zuzen ere, eta hildo horretatik ez beste zutabetako bat izango litzateke administrazio publikoa, zein da euskararen egoera egun? Tamalez, gaur egun oraindik, egoera juridiko desberdinak bizi baditugu ere, eta noski egoerak desberdinak badirare, gaur egun oraindik euskaldunari ez zaio bermatzen administrazioko harreman guztiak euskaraz izatea. Eskubide hori ez zaio bermatzen. Esan bezala, egoera desberdinak dira, gure lurraldearen zati batean, aitortu ere ez zaio egiten, ofizial ez delako, dela Ipar Euskal Herrian, dela Nafarroako eremurik handienean, baina ere ofiziala den eremuetan ere, herritarrari ez zaio euskarazko zerbitzua bermatzen. Eta eskubidez ari gara, eta hor beti asemarra jartzen dugu ez garari, herritarren kapritxo ez. Herritarrak eskubide hori dauka, herritarrak ez du zertan bigarren mailako herritarre izan. Alegia, gure kasuan, Euskal Autonomia Erkidegoan, bi hizkuntza ofizialak badira. Ezin da gertatu euskaraz egin behar duenak beti halako bi esfortzu egitea eta gainera askotan beste hizkuntzara jo behar izatea. Eskubideaz aritzen garelako, ELA eta LAB sindikatuekin batera aurkeztu zenuten proposamen bat, 15 urtearen epean, hain zuzen administrazio publikoa euskalduntzeko, zenolako aukerak zabaltzen ditu epe honek? Guk uste dugu dokumentu horretakan gauzarik interesgarriena da, proposamen pragmatikoa da. Alegia, guk esan dugu, borondatea baldin badago, eta hori gehiengo sindikalarekin adostu dugu, alegia hori ez da, alegian kontxilori gauza batzuk eskapatuko zaizkigu, baina sindikatuekin egin dugu. Orduan, guk zehaztu dugu, posible dela erabaki zehaz batzuk hartuz gero, 15 urtean, eta langileri kaleratu gabe, batzuk ja eskandalizatzen hasi ziren, gezurretan hasi ziren, ez, posible dela, baina erabakiak hartu behar dira. Lehenengo erabakia zein da, ja honezkero kontratazio berrietan langileak elebidunak izan daitezen. Gainera, kontuan izan ezagun, langile euskalduna elebiduna dela. Alegia, langile euskaldunak herritar guztiei bermatuko dizki eskubideak
euskara hautatzen dutenei edo gaztelania hautatzen dutenei. Horregatik gu nahi izan genuen zerbait pragmatiko jarri mahai gainean, neurri zehatzak, eta gero hor noski langileen formakuntzareko katzen dugu, hori inbertsio handiagoak egin beharko dira, alegia gaur egungo plantillari ere aukera emateko euskalduna izan dadin. Nik uste dut, eta gero beste elementu garrantzitsua, ze babes duen proposamen horrek. Euskalgintzaren bere osotasunean edo iauztasunaren babesa, gehi administrazioan gehiengo sindikalaren babesa. Nire ustez, administrazio publikoak aukera paregabea dauka, erabaki zuzenak hartu ezkero, babesa laguntza izango duelako, baina bain, baloia bezeteiatu batean dago. Dena den eta egungo egoera ikusita zein den, 15 urteko epe hori ez da agian gehiegi? Momentu batean, eta negoziazio mai batean, guri izango baligute 20 urte, sinatuko genuke. Kontua ezin da izan beste 50 urte itxarotea. Hori ez. Gehiegi hori, nik uste dut oraindik urratsak egin behar da. Batzuek egin esaten digute, 15 urte hori asko da, gutxiago. Horregatik esan dut, guk proposamen pragmatiko bat egingo dugula. Agian kontseiluak bere izenean proposamena egingo balu, agian 10 urte jarriko luke. Baina horregatik, sindikatuekin egin dugu pragmatismo hori lortzeko. Eta berriz ere, eta hori gogatzeko prentza horrekoa esan nuela, mai baten buelta, botere publikoek esango baligute, ez begira, 15, 20. Pues momentu batean, prest egongo ginateke hori sinatzeko. Baina afera da epea jartzea. Ezin duguna da hain berriz ere administrazioan dekretu berri bat onartu, dekretu hori aurrekoa 97koa da, alegia 25 urterako dekretu bat abian jarri, eta dekretu horren azken helburua ez izatea administrazio osoan euskalduntzea. Hori, iruditzen zaigu, ezin dugula permititu. Egun dena den eta Hego Euskal Herrian administrazio publikoan balan egiteko zenbait lanpostuetan batez ere, maila jakin bat, euskara maila jakin bat eskatzen da, edo maila ezan beharrean, agian titulua ezan beharko genuke, horixe izan daiteke gakoetako bat? Bai, guk ere gure proposamena hori badago jasota, langile gai horrek edo funtzionario gai horrek, zer esortan normalean dira plazak lortzeko, bere gaitasunak, alegia hizkuntza gaitasunak erakutsi behar ditu. Nik uste dut, tituluen sistema balio izan du, baina nik uste dut horia gainditu behar dela. Alegia, beste disiplinetan bezalase, irakaslei eskatzen zaie unitate didaktiko bat egitea. Alegia, langilei eskatu behar zaie, dagozkien funtzioetan gaitasuna dakatela funtzioiek euskaraz betetzeko. Horrek ekarriko baduia tituluekin abaitzea ados, guk ez dakagu esan dute azkenean, titulua da momentu zehatz batean, ez dakigu noiz, zaiteko orain dela 20 urte, zuk momentu zehatz batean hizkuntza gaitasun bat erakutsi zenuen. Hori da titulu batek egiaztatzen duena. Ez gehiago, ez gutxiago. Gure ustez zein da bidea? Gure ustez bidea da, zuk administraziora lanera joan behar duzunean, momentu horretan egiaztatu behar duzu, ea lan horien funtzioak betetzeko euskarazko ezagutza egokia daukasun. Hor badago aldea, gu proposatzen duguna, eta orain ezalta dagoen sistemarekin, baina asko zene justuak iruditzen zaigu. Eta askotan esaten da, azterketen kontua, ken dezagun azterketena, alegia euskarazko azterketa eta ados, joan gaitezen gaitasunetara, baina administrazioak behar du momentu horretan zein den langilearen gaitasuna, ez duela 20 urte zein hizkuntza gaitasun zuen. Gainera, aipatu dugu, ez da, erabileran ere eten bate gertatzen ari dela, eta honekin lotura zuzena dute du aizialdiak eta aizialdiko ikusentzunezko plataformek esaterako, zein da argazkia gaur egune, zein da diagnostikoa, referenteak falta dira, horixe da gertatzen ari dela? Bai, nik uste dugu, elementu positibo da, hori gure etxeari begira, kontseiluari begira, gure hartu garelako eremu ez formala, hezkuntza ez formala, aizialdia, estrategikoa dela hezkuntzan maizeo prozesuan. Hori, eragile batzuek ikusarazi digute, eta guk ere orain gure aldarrian hori sartu dugu. Noski, lehen esan dagoaren gatik, iztunekin bakarrik ez da nahikoa. Kontu ez da aurrak euskalduntzea ikastetxeetan, baldin eta gero beraien espazio guztiak gaztelania dunak badira. Orduan, aizialdia, izan behar da beste ardatz. Eta gero badakago ikusentzunezkoena. Ikusentzunezkoen munduan, bargi dago gure hezkuntza oso txiki geratzen dela,
lehiaketa horretan, ez bakarrik gurea propio diren hizkuntza hegemonikoekin, alegia gaztelaniarekin eta frantsesarekin lehian ibili behar delako, beste hizkuntza nagusiago batekin, ingelesarekin ere lehian ibili behar delako. Orduan horre referentea behar dira. Nik uste aukera bat galdu dela, ikusentzunezko legearekin, horre bai katalanaren, bai galizieraren, bai euskaren aldeko gizarte eragile garrantzitsuenek proposamen bateratu egin genuen, lorpen txiki batzuk esan dira, hori ere egia da, baina ez nahikoak. Orduan, ikusi dut hain, autonomia erkidegoetan, bai EAE, bai Nafarroan, hausnartu beharko dutela, botere publikoak nola egin, erreferente behar dira, espazioak behar dira, eta gaur egun, gure belaunaldi berrientzat, pantailak dira espazio nagusienak. Aurki hasiko da berriro ere ospatuko da Euskaraldia, zein puntutaraino eragin dezake honek Euskararen erabileran? A ber, Euskaraldia ariketa bezala, tani hori lotuko natzaio, bezala Euskaraldiarekin esortzen da zera guztia, baina ariketa bezala, ariketa oso interesgarria da. Ariketa oso interesgarria da, badelako ahalduntzea ariketa bat. Ez da, hor, nok bere jarrera hartzen du, hau bizi, belarri prest, oain ere ariguneak baditugun, espazio, balen aipatu dugu, espazio erosoak euskaraz bizitzeko. Orduan, nik uste dut, Euskaraldia funtzio garrantzitsua betetzen duela, eta espero dezagun oraingoan ere arrakastu batzua izatea, euskaldunok ere berriz ere aktibo bihurtzea, baina gogora dezagun badagola gure herrian, oraindik 100.000 herritar non ez diren ezago bizi ez belarri prest. Eta herritar horiek ere ekarri behar dira. Horrexegatik hitz egiten dugu ezagutzaren unibertsalizazioaz. Bai, aipatu duzu, ezta, egoera honetan askok eta askok nahi izan arren euskaraz hutsez bizitzea egunerokoan ezinezko egiten dela batzutan. Ezinezkoa da gaur egun Euskal Herrian euskara bizitzea espada mendipuntan bizitza dela, eta zakazu bainelako harremanik, eta zakazu bainelako laturarik errealitatearekin. Esan ere, gero, telebista pizten baduzu, irratia pizten baduzu, eralakoa, hor ere azkenean, behartuta zaudelako, gaztelania, erabiltzera ikuspegi pasibotik entzutera. Gaur egun ezinezkoa da, hor dakago ere, udalerri euskaldunetan ere, politika berezituak egite dituzte udalean, baina herritar horiek udalerri horietatik ateratzen direnean, orduan behartuta daude gaztelania edo frantsesa erabiltzera. Esan bezala ezinezkoa da, horregatik orain momentu oso importante bat orkokatzen dugu gupatu zaldatu dinamika, orain momentu oso garrantzitsua da hizkuntza politikak birpentsatzeko, beti ere esaten ari gara, eta kontua ez da katramilatzea ea asko egin den, gutxi egin den gehiagik katramilatzen gara gauzaietan. Ez, jar gaitezen aurrera begira. Gu jarri dugu mahai gainean adostasun politiko bat, eundigora eragile sozialekin. Osain, urrengo jauzia da. Alderdi politikoek bat egitea adostasun horrekin, eta benetan, norabide horiek ardatz dituzten hizkuntza politikak abian jarritzatela. Epaitegiaz ere hitz egin behar dugu, azken aldian eta administrazio publikoko langileekin lotuta hainbat epai edo ebazpen kaleratu dituztelako, baina azkena ere izen batekin, ez? Zerikusia izan duena, zenolako irakurketa egiten duzu? Bueno, guke, gaina irakurketa hau partekatuta dakagu katalanaren eta galiziaren aldeko eragileekin. Arkokatu behar dugu oldarraldi judizial batean, alegia botere judizialen oldarraldia. Erabekia ez dira bapatean epaile batek edo magistratu batek ala erabakitzea delako. Askatasun osoa duelako alakoak egiteko, hori lehenengoa, epaileek eta magistratuek badakite alako astakeriak egindare inok ez dira kargurik hartuko. Orduan, alde batetik badakago hori, eta gero hau kokatzen daia irakurketa politikoago batean. Eta zer da irakurketa politikoagoa? Botere judizialak nahi duela, Espainiako estatuan, gaur egungo araudiaren irakurketa berri bat egin. Espainiako estatuan badago ezarrita ofizialtasuna baditu ondorio batzuk, eta bar. Bere zer egin nahi dute? Bere egin nahi dute jurisprudentziaren bidez, epaiaren bidez, irakurketa hori guztia aldatu. Baina beti ere, hizkuntza gutxituetako herritarren eskubideen kontra. Alegia, oso gauza gogorrak ari dira gertatzen. Epaile bat erabakitzen ari da Katalunian ea gaztelaniak ze portzentaje hartu behar duen. Pedagogoak bailira.
gurean epaile batek esaten zuen, ea Irunen zein udaltzainek jakin behar duen euskera, ala ez. Beste epaile batek esaten zuen herritar bat salbuetsi behar zela euskara jakitetik, euskera zaila delako. Eta baina azkena, bada munduan oinarrizko eskubide bat. Eta oinarrizko eskubidea da antroponimorako eskubidea, alegia zure izena hautatzeko eskubidea. Alegia, honek apurtzen ditu oinarrizko eskubideen printzipio guztiak. Eta gure kasuan, epaile batek erabakitzen du pertsona batek ze izan behar duen. Lerroburu hori oso larria da, baina esan bezala gu ez gaitu harritzen, hau kokatzen delako botere judizialari eman zaion askatasun horrekin halako erabakiak hartzeko. Gurean euskarafobiaz hitz egitea termino hori erabiliko zen? Euskarafobia da, kontua da, modu orokorrago batean dela berezko hizkuntza fobia. Azkenean, botere judiziala da, estatu mailan dagoen botere bat, eta ohartu gara ez dela bakarrik gertatzen euskararekin, gertatzen da Galiziarekin hainbat udal ordenantza bertan bera utzi dituztenean, Kataluniakoa ikaragarri izaten ari da, alegia epaile batek erabakitzea kurrikulum bateko zein eguneko ezin behar den hizkuntza batean. Benetan, hau nonbait idatzi beharko da, eta nonbait azaldu beharko da noraino iritsi zen 2010-tik 2022 Espainiako botere judiziala ezer eta herritarren eskubideak urratzeko. Aipatu bezala, auzitegietan egiten ari dela hizkuntza politika, baina eta berriro, egoera honen aurrean zenolako tresnak ditugu? Guk esan genuen, esan zanean azkiena, Gasteizkoa, beharrezkoa dela batasunetik erantzutea. Alegia, askotan egiten da, herri harresia, iruditzen zegoenekin egin behar dela, guk konpromiso hartu genuen, sindikatuekin, oain neko genuke, oain patxada, zapu bat aztertu zein izan etekeen bidea, badatu zelako, Alegia, epai berriak badatoz, konstiente izan gaitezen, eaen udallegeari dagokionez pare bat artikulu auzitegi kontsensualean daudela. Eta beste artikulu batzuk lege horren garapen dekretuarena eaeko auzitegian daudela. Alegia, etorriko dira. Kontu da, presta gaitezen horri aurre egiteko. Iruditzen zaigu gure herrian badagoela adostasun sozial eta politiko nahikoa eta esanguratsua horri modu bateratuan erantzuteko. Guk bere momentuan zan genuen, alderdia hilarazi genien, egia da, zoain, zaiatuko gara horren inguruan proposamen bat egiten. Egia da horrek ere ez du laguntzen, eta badakitago esatea deseroso suerta daitekela, askotan epaileek erabakiak hartzen dituztela, batzuek elegitea jartzen dituztelako. Eta badakite, gai hau deserosa izan daitekela, baina hori zoritzarrez horrela da. Motu propio ez du egiten, Beti izaten da norbaitek, dela alderdi bat, dela sindikatu bat, dela norbaitek elegitea da jarri dela. Orduan, gainera, errazten bazaie, badakigu zein den emaitza. Paul Bilbao, Euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusia, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzagatik. Zuei eta plazera izan da. Hurrengo arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara egunero lege solasaldiari ekiteko gaurkoan gurean izango ditugu Esti Linares eta Carlos Renedo, orain arte. Kaixo, Anabel naiz. Hemenago, Hamaikako lagunen dei bat entzai. Ze nahiko dute oraingoan. Laster jakinen dugu. 3. denboraldia? Bale, bai. Banoa! Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiaz gozatzera. Guazen!
Ez gara mediotan agertzen, barruen daku gure guda. Ez dugu zentroa baztertzen, baina orain ertzen garaia heldu da. Bermio, Baiona, bi herri eskutik eskura. Bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga. Ez gara mediotan agertzen, barruen daku gure guda. Ez dugu zentroa baztertzen, baina orain ertzen garaia heldu da. Bermio, Baiona, bi herri eskutik eskura. Bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga. Lo geratu barik, eurek esan arren ezenan ez dauela lanik. Baguk musu trukeren lurreri, ta beste hainbeste artista gerri. Askok ez daui gure ikusi, egunen luzi, jan Euskal Drill gordinek xuxi. Esan ze medio, que mongo mendizo, hori mas media, ikara medio, hori mas media, paiola medio, gugabi serio, ez dau misterio. Informazio dilerratiz, baie, ez dau kriterio. The King of Season, eure mundun, zenbakizek txapeldun. Atxa, biriketan, jatxa pasa elitetan. Altxa, ekipetan, sorkuntza bada ekietan. Otoi ez galde, guk dugun kezka, eldu denik modu libretan. Itxasoz bestalde, herririk ez da haien komunikabidetan. BFM kliketan, hitzetan, klipetan, ez gira neurtzen kliketan. Gatomekin bertan gabitza izketan, hitzaren moduan hitzetan. Bibetan, bietan, flow eta herrinak bietan. Ez gaude hoien plangintzetan, aldaketarik ez gure baldintzetan. Amildegin bat mozten dutegun kordea itxasoa. Itxasoz bestalde, zer denez galde, ez ditut ikusten bitalde. Berbaitzen da, besarri de balde, egi eurokorraren jabe. Gaur bi, Euskal Drill, uste baino gehiago da bil, isil, erein eta bil. Laneko gogoa ez da hil. Kilometrutan neurtu ezin dizenak diza berri txikizek. Zeutan neuntan gaur pito dei ditzen begizek. Kontaguzun historize, bai ez dako zetan ezan egize. Begize falta ezkero entzun, zentzune galdu ezkero agur. Ez da falta izan eztenik, aldiz ez da egon etenik. Ez dut erranen honestenik, baina ez dugu sekatzen honespenik. Talentuei izan beraien gisa musika produktu bailitzan. Ta horrek bultza berbadu sorkuntza, zinez aliteke librea izan. Barruen daku gure guda, baina orain ertzen garaia heldu da. Bermio, Baiona, bi herri eskutik eskura. Bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga. Ez gara mediotan agertzen, barruen daku gure guda. Ez dugu zentroa baztertzen, baina orain ertzen garaia heldu da. Bermio, Baiona, bi herri eskutik eskura. Bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga. Ez gara mediotan agertzen, barruen daku gure guda. Ez dugu zentroa baztertzen, baina orain ertzen garaia heldu da. Bermio, Baiona, bi herri eskutik eskura. Bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga. Egunero legez olazaldiari ekingo diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu Esti Linares, eguerdion. Eguerdion. Eta Carlos Renedo ere gurekin, eguerdion. Eguerdion. Hain zuzen ere politika lorrera begira jarriko gara, hautsak garrotu dituzten adierazpen batzuen hildotik, atzokoan honezkero entzungo zen dituzten ez da, Jose Barrio Nuevo, Espainiako barne ministroak izandakoak, aitortutakoak, El País egunkarian egindako elkarrizketa batean, gerra zikina egin zuela, aitortzen, esaterako Jose Mari Larretxea refuxiatua baitzea agindu zuela, hori ere onartu zuen, entzungo dugu. Y lo llegaron a coger, pero era un tipo tan grande que no cabía en el maletero del coche. Y como se resistió y tal, llegaron los gendarmes o la policía francesa y desbarataron el asunto. Entonces yo ese lo asumí y dije que lo había mandado yo y no hubo ninguna repercusión, ni la audiencia habló. ¿Y eso era guerra sucia o no? Eso es. Y le sueltan al 9º día, lo ponen en el otro lado de la muga, como dicen ellos, y le dicen corre para adelante y da gracias a Dios si existe. Los etarras decían, ellos, que era una guerra. Era una guerra. Yo no puedo actuar contra los que están disparando desde mi trinchera, aunque hagan algún disparo equivocado.
Hortxe, Barrio Nuevoren adierazpenak, gordinak, lasai-lasai, ia herrifarre batekin ahoan ere ikusi dugu, zer iruditzen zaizu, Iazti? Askotan ez da hitz egin dugu nola eraiki historia, ez da, eta nola ipini, nola egin dolua eta nola egin memoriaren pizka bat errepasoa eta baita ere erreparazioa, ez da. Eta erreparazio horretan, zenbat historio falta zaizkigun eta benetan ipintzea eta kokatzea zegertatu egin dan. Horrelako adierazpenak entzutea eta ineko gero gertatzean, eta badirudi, ez da, bertako presoek, dira, edo hirugarrenekoak edo laugarrenekoak, eta imagina ezazu, bestelako horrelako adierazpenak entzutea, ez da, beste preso batekin, ez da, edo beste egoera batekin, gauzak asko aldatu egingo lirateke, ez da, eta komentatu egin dutzen moduan, gainera irribarre bat modun, ez da, gainera hor, eta gainera, ostras, ipintzen ari, esaten ari zara, gauza batzuk ez dozula ondo egin eta dekoasun, erresponsabilitate alde batetik zibila, publikoa eta judiziala, eta azken finean dekozu, bai polizia zara, baina azken finean dekozu erantzukinzun bat herria mailarekin eta baita ere sistema judizialarekin eta sistemekin. Eta esatea, zuk hainbat gauza erabaki egin dotzula eta hor bertan geratzea, ostras, oso representatiboa da, nola dakagun oraindik ere sistema eta nola dagoen, baita ere gure gizarte maila eta ez aldarrikatzea bestelako erantzukizunako pertsona honentzako, ez da? Eta berak gainera badakizen eta bestela ez luke barre egingo, ez luke horrela kontatuko. Berak badaki, kontatzen ari dauena, inongo errepresiba edo inongo, ez da, erantzun bat izango balu, ez luke horrela hitz egingo eta ez luke esango, ez da esango. Baina bera badaki, esan aldezakela, eta ez duela erantzunik jasoko, eta hor dago, uste dut, batez ere honen, ez da bakarrik entzutea zer egin duten, eta uste dut horrek eragiten dagoena da, ostras, gauzak bain gainean ipintzea, eta hainbat gauzak zalatu egin direnak, ezata eta izena ipintzea, eta hori uste dut garrantzitsua dela, eta erreparazioako ona dela, baina, klaro, da nola kontatzen dugun. Eta kontatzen maldin badugu gainera, ez da posizio burleska batetatik, uste dute, zenbat gauza begiratu egin behar ditugun, eta baita ez ere sistemari begira, ez da, zer dakagun, eta oraindik ere zenbat gauza, ez da, ez ditugula ondo erreparatu, ondo hitz egin eta izen ipini. Bai, impunitatearen erakusgarri argia, ez? Atzoko elkarrizketa hori askoke honen ondotik Espainiako gobernuari eta PSOEri adierazpenak eskatu dizkiote, baina zakindik etorriko diren. Nik uste dut alde batetik ez dira etorriko. Barrio Nuevo zen pasaren astean PSOEren ekin batean, eta PSOE berak gonbidatu zuen. Gaina nik uste dut PSOEren barruan onartu behar dugula, askok eta askok pentsatzen dutela hori ondo zegoela eginda. PPn eta Voxen barruan zalantza barik. Nik uste dut dagoela lehenengo elementua, esan dola PSOEk, igual ez du hola nahi tortuko, baina bat, guk dakigunez moduan, ez da berria, aiereke basekiten, PSen egon diren militanteak hemen ardura politikoekin, basekiten hori gertatzen ari zena, ez da ezer berria, eta esango duke, ez dutela adierazpenik egingo onartzen, hori ez egoela, ondo, ze pentsatzen dute, beharrezkoa izan dela. Nik baina eskartuko nuke, behingoz elkarrizketa edo fasikulo hau baino, liburu osoa ateratzea, ez da bakarrik Barrio Nuevo. Barrio Nuevo, Pérez Rubalcaba, Marlaska, eta komentatzea ez, nola estatutik, bai hilketak egon diren, bahiketak, heroina sartu da eta gazte asko hil dira horren ondorioz, eta hori plan bat izan da, eta tortura erabilidare bai, tresna politiko gisa. Eta bentsatea, ez da egongo justizia eta reparazioa, esan dugun moduan impunitate osoarekin kontatzen dute, baina bentsat aitortza egotea. Hau gertatu da eta hau da bia puntua. Baina, momentuz guztiok genekien zer, berriro jartzen begenean eta ez izan duen moduan, beldurgarria da duen impunitatea, eta niretzako ere beldurgarria da PSOEren sektorean nola onartzen den hau normaltasun osoarekin. Ezke hartu, berak aipatzen dugu, hau guda bat zen. Eta, klaro, nola iratzi egin dugun historia, hor dago gakoa, ez da? Egia da,
etak ez da, izan duen historia ilunak eta ilun asko izan ditu, ez da? Baina, klaro, nola kontatzen dugun historia beti pintzen ditugu gauzak hori onak eta txarrak. Hori da, ez da? Eta, klaro, zuk gizartean, ez da? Eta gizarte mailan arraildu egin baldin badozu, ez da? Horrelako diskurtsoa da, hau txarra, baina dira super txarrak, ez dago bestelako dudarik. Orduan, denok onartuko dugu, bueno, txarrak ze merezi dute, gauza txarrak. Eta orduan hori da gertatzen dena, ez da? Gure publikoki, ez da? Horrelako gauza bat esatea edo horrelako... Baina, klaro, dagoen atzean da, alde batetik zuk zematatako erantzukizun publiko dekosun eta zibila. Zuk ezin dozu horrelako erabakirik hartu. Alde batetik, hori da, lehenengo linea bat, ez da, lehenengo limite bat. Gero beste limite bat, eskubide, oinarrizko eskubideak urratu egin dituzula eta gainera esaten ari zara, hori, modu publiko batean. Eta gero dago beste aldetik, ez da, orain sistema publikoak zematatako erantzukizuna ematen dauen horrelako, ez da, adierazpen aurrean. Eta horrek emango digu, nik uste dut, argitasun asko, nola dagoen orain eraikituta gure sistemak, zen momentutan gauden, ez da, eta nola idatzi egin dugun historia. Baina, klaro, publikoki, ez da, eta gizarte mailan zer gertatzen da. Azkenean geratzen garena da, bueno, eske merezi zuten. Eta begira zer egiten ari ziren, ez da? Eta hortatik hori dago talka bat nola idatzi dugun historia eta horretarako erreparazioa eta erreparazio prozedurak eta nola idazten ditugun historiak oso garrantzitsuak dira. Beti ere, iluntasunak, baina argitasunak eta gauza guztiak, ez da, argitaratzen ikusteko uste dut historia asko zere komplexoagoa dela, ez da? Eta daude zela ñabardura asko. Eta ñabardura horretan horren gaienduta daude oinarrizko eskubideak. Berdin da, da pertsona eta daude oinarrizko eskubide batzuk. Eta are gehiago, zuk, ez da, dekozu erantzukizun zibila bat, eta erantzukizun zibila horretatik ezin dozu limite batzuk pasau. Hor dago limite hori, baina, bueno, beti ere hau hartzen badugu, ez da, adibidez, torturak, ez da, jaso izan zituzten jihadistei, begira gero oihartzun, ez da, publikoa zen, oihartzun publikoa zen, bueno, eske merezi zuten, begira ez egin duten. Orduan, oinarrizko eskubideak zapaustea eta zapaltzea berdin zaigu zen, eta asko eta eragin handia deko nola kontatzen ditugun historiak. Beba, kontakizunaren arira, ez, askotan eta Madriletik azken aldian entzun dugu, ez, memoria hitza, memoria demokratikoa, memoria historikoa, memoria demokratikoaren legea onartu ostean, baina zer gertatzen da, ez da, estatuko biktimekin, oraindik ere, estatuak aitortu ez dituen horiekin, ez da, galekoak esaterako. Hain zuzen erean muguruz izan dugu gaurkoan gurean, aita galek hil zion, eta hause, komentatu du gertatutakoaz. Guretzako ez da ezer berria, aspalditik dakigun zerbait da, eta harritzen hau oraindik ez, gaur egun oraindik badaudela batzuk, saldatu egiten direnak halako deklarazioak entzuten, eta guk hamarkadak daramatzagu esaten, nortzu ziren gure seniden heriotzen erantzuleak, eta bueno, harritu egiten hau ez, orain bapateko asaldura agertzea, eta beste kasu batzuetan, isiltasuna ez, impunitate hori. Impunitatea baina eta berriro ez azaleratzen den hitza auzi honetan eta hainbatetan ez da, eta aipatu dugu esaterako ere ez, historia osoa kontatzaren behar horretan ez, zer gertatzen da esaterako sekretu ofizialekin, hainbat eta hainbat daudelako oraindik ere ez, isilpean, zenbat eta zenbat egi jakin gabe oraindik ofizialki behintzat. Nik uste dut dela bi elementu, nik ados naiz, nik uste testik bota duena da gehiago norbera ez, egia edo errelatu baten gainean egiten duen interpretazioa, morala edo horrela, eta nik hori ez diot inori eskatuko, baina handekin kolokan jartzen dela da justizia bera, hau da, Estatu Espainolean zenolako justizia dago ez, pertsona honek adierazi du, nik egin du nahi guztia, ezer gertatuko, eta gainera, esaten du elkarrezketan, basatu nintzen egun bat espetxetik jakindaterako nintzela Rajoik esan zidala, oza, aitortzen du justizia bera momentu batzuetan ez dela ibiltzen, orduan gero, eskatzen dugunean jendeari, hau justiziaren bitartez konponduko da, ez, holan ez da izango, eta gero demokrazia bera, hau da, zuke esan duzuna, horren gaude, zer espera dugu txeke batean duen, horren gaude ateratzen genozida batzuk keipo de llano moduan leku batzuetatik, horren dela zenbat urte hori, pertsona honek ez, berrenduak berak daukakale bat herri batean, bere herrian. Ezkegoaz, Estatu Espainola doa, berrogeita urteko atzerapenarekin eta gauza asko, ez dira, nire ustez ez dira alderatuko, lehen bezala dalako, uste dalako,
Hau berri bat da hemen Euskal Herrian, eta gaur mediotan badago, gaur horren inguruen egiten. Hau hemen dikampo Espainiaren txat, normalean Espainiako jendartaren txat, da zer normala, eta uste dut ez dela, neka esan duena, eskinores da saldatzen, eta gondien adierazpenak izan dira, hemengo, jendak, Sánchezek egin barritu adierazpenak. Zertarako. Guztiz normalizatuta dagoen. Hori izan, lehen aipatutako diskurtsa ez da, soilik morala zen, eta baina jolasten dugulako ez da asko moralarekin, ez da, zen eta azken finean diskurtsuak zertatzeko eta ondo benperatzeko azken finean erabiltzen duguna da sentimenduak, ez da, eta gure gizartean, ez da, asko balio dien ona eta txarra. Eta moralitatea erabilita eta esan ez, eta nola bideratu din orain arte, ez da, historia esan da, nortzuk diren gaiztoak eta nortzuk garen, ez da, salbatu egin dugun historia hau, ez da, eta hor, salbatu egin duten historia horretan, asko bata besteari joka joan dira, ez da, eta gero errelatoa eta historia bera, seguruenik jamardura asko eta oso sakonak izango dituzte, ez da. Eta hortatik, klaro, zuk begiratzen badozu, ez da, fokua ipintzen baldin badezu, eta normalizatzen badegu, hau gerta egin dela eta gertatzen dela, eta gainera ez da hori, ez da bakarrik normalizatzea, pentsatzen dutela, eske zer egingo dugu, beste, haiek egiten zoten. Hau, guda bat zan, eta guda bat zanez, gudan, eta nortzuk ziren gaiztoak eta nortzuk onak, balio da guztia, ez da? Eta hortatik normalizazio ez da bakisoelik normalizazioa, baizik eta justifikazioa. Eta hor dago batez ere, justifikazio puntu horretan, horretarako ez ditugu, hainbat erabaki hartu, adibidez, ez da, oraindik ere, non daude enpresak, oraindik asko daude, oraindik ere sakabanatuta. Oraindik ere ez dugu amai gainean ipini hainbat erreparazioari, egoerari buruzko bestelako estrategiarik erabili. Orduan, horrek ekartzen dagoen guztia, ipintzen dagoen amaien gainean, da alde batetik eskainarrizko eskubideen urraketak, eta, justifikatuta dauz. Eta gizarte mailan eta baita ere, sistema judizialean, baina, sistema judizial aldatzeko begira zenbat erronka ditugu, ez da? Eta gizarte mailan jadanik dago oihartzun sozial bat, dago aldarrikapen bat, eta oraindik ere ez dira aldatu, imaginau, gainera justifikatuta baldin badago gizarte mailan. Orduan, gauzak ez dira aldatuko. Eta hor dago, gaude muga horretan, eta nik ulertzen dut, ez da? Hainbat elkartek eta baita ere, ez da? Familien pertsonak esatea, baina hemen gaude beste gauza bati buruz hitz egiten. Gaude hitz egiten oinarrizko eskubidei buruz, gaude hitz egiten prozedura judizialei buruz, gaude hitz egiten daramagu urteak honi buruz, eta jadanik urteak pasatu egin dira. Zer da erreparazioa benetan? Erreparazioa dago bakarrik zer dan nola erreparatu nahi dugu gure gizartea, eta klaro, oraindik ere ez da, erabiltzen badugu, begi kontra, eta dizuk egin didazu hau, nik egingo dizut hau, eta hau gainera, horrek ez dakartza erreparazio egokirik eta ona, eta gainera dolu ona pasatzeko. Hemen utziko dugu gai hau, eta beste gai batzuei ere helduko diogu, izan ere badakizue asteburuan izan dela manifestazio bat Bilboko kaleetan, Euskal Eskola Publikoaren alde, eta egin zuzen ere hezkuntza legeak hartzen ari den bideari atentzioa ditzeko, nolabait esateko, ez da, egin zuzen ere Eskola Publikoaren aldekoek kritikatzen dutelako zirriborroak saren dualtasuna mantentzen duela, egin zuzen ere Eskola Publiko alde batetik eta pribatua bestetik, horixe mantenduko dela, besteak beste, eta baita ere aipatzen dute, ez da, hizkuntzari dagokionean euskarak ez duela, ez dela ardatza izango, galtzaile aterako dela hain zuzen ere. Gaurkoan Paul Bilbao, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia izan dugu gurean, eta euskararen alorrean hezkuntza legeak barne bildu beharko lukeenari buruz galdetu dio. Ikasle guztiei edozein jatorri dutela, edozein baldintza soziolinguistikoetan bizi direla eta bar, ikasle guztiek derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean lortu behar dutela B2 gaitasuna euskara. Egia da, Jaurlaritzak aurkeztu duen lege zirriborroan hori jasotzen dela, baina ez du zehazten zein izan behar duen bideak, eta gure ustez hor dago benetako gakoa. Horrexegatik, azkeneko hamarkadetan gure ikastetxeetatik aur euskaldun eleaniztunak atera dira, hori evidentzia da, eta ikusi da zein den arrakastan dien duen eredua, eta hori da euskara ikas eta irakasizkuntza duen eredua.
Hezkuntza legearen zirriborroa argitaratu zenetik, ez, hainbat galdera, ez, badaude airean, zuek nola ikusten duzue norabidea? Ez que hezkuntzan sisteman erronka pila dauz. Bai, ez daterako... Claro, ez que... Gertatzen dena dela, baina aspektu sozial askotan, ez da? Gertatzen ari zaiguna gauzak asko aldatu egin dira, alde batetik, ez da, sozietatean, eta hortatik hezkuntza sistema ez dago ematen erantzuna egokia daukagun errealitate desberdinei. Eta hori da daukan erronka errepresentatiboena. Horrekin lotu eta baita ere gauden momentu honetan non ia da daramatzagu privatizazio prozedura batera, esoilik hezkuntza, arlo askotan, claro, egiten ari dana da sistema publikoa oso kolpatuta ikustea. Eta hori da, astarnarik ez da, hoberena da nola geratzen den hezkuntza sistema. Nik guztiz ados, ez da, nago sare publikoak ez da, eragin eta ekarri egin dituen ekarpenekin, zen eta eske... Claro, eskola publikoak deko erronka oso ugariak eta ez dituzte ematen. Osa, jadanik erronka horiei ez diete estrategia egokiak ematen, bai, Eusko Jaurlaritzatik eta hezkuntza sailetik. Orduan, geratzen ari dira oso kolpatuta, ez soilik errekurtsuen bitartez, baizik eta baita ere, eta hor dago batez ere egiten duten aldarrikapena da, ez daukagu errekurtsoak, adibidez, daukagun anistasuna, bermatzeko eta sostengatzeko. Ez daukagu errekurtso nahikorik, adibidez, aniztasun funtzionala daudezen pertsonentzako, ez daude. Eta gainera, ipintzen ari zarete, hainbat, ez da, adierazpen, non azkenean, ez da, sistema pribatua edo mistoa asko sobeto geratzen dana. Eta gainera, daukaten egoera eta aldarrikapena da, gero eta gehiago, eskola publikoetan, eskola publiko bakoitza oso desberdina deana. Bata bestearekin konparatuta, segunetan non dauen kokatuta oso desberdina da. Eta ez da berdina auzo batean egotea eskola publiko batean edo beste baten. Eta orduan, beste aldarrikapen bat ekartzen dagoena da, lege honegaz, benetan ematen ari gara erantzuna daukagun errealitateari, ez diote ematen erantzunik. Orduan, logikoa da, haserre egotea, eta gainera oso haserre egotea. Eta gainera hor benetan geratzen diren, hasta, lekuz kanpo dira umeak. Osea, ez que hemen eramaten baldin badegu, eta beste aldetik, ez da, errebindikatzea behin eta berriro, zenbat figura falta diren, ez da, eskola publiko barnen, ez da, adibidez, ez dakit, gizarte langileak, gizarte zitzaileak, pedagogoak, claro, ez bakarrik ipintzea fokua, eta da beste adierazpen bat egiten duen, bakarrik ipintzea fokua irakasletan, zen eta irakaslek azkenean esaten dugu, eraman behar dugu, ez dakizer, baina ni irakaslea naz. Ez naiz pedagogoa, ez naiz gizarte langilea, ez naiz gizarte zitzailea, zer motatako errekurtsoak ematen, lege berri honegaz, zien errekurtso ematen ari dizkigu zue. Eta, klaro, ateratzen edo aterako dana, logikoa da zerre egotea eta errebindikazioa egotea eta logikoa da kaletara ateratzea. Carlosuk nola ikusten duzu gaia? Bai, nik uste dut bateko manifa, 10.000 pertsona, biltzea Bilbon, estik esan duen moduan, bada horren izlada, ez? Osea, badagoa zerraldi bat, nik esango nuke, bentsat hirigunetan edo auzo konkretu batzuetan, ze uste dute gero zonaldaren arabera eskola publikoaren funtzionamendua pizkat ezberdina dela, baina nik ikusten duan nire inguruan, edo bentsat nire auzoan eta inguruan, dela eskola publikoa aspaldi dagoela krisian. Dagoela krisi larri batean. Eta uste dute izan aldela baliabideengatik, izan aldela, baina egia da, egun guraso askok, eta gainera guraso askok zaukatela ere bai rekurtso ekonomiko handiak, erabakitzen dutela bere umeak eramatea itunpeko eskoletara edo beste eskola batzuetara eskola publikoan eramatean beharrean. Eta horren kontra oso gutxi daukago, bezeraren kontra jutea zaila da, baina nik inguruan, nik ez ditute zemara, baina inguruan ikusten dudana lagunen artean da, erabakitzen dutela eramatea umeak ikastoletara, eskola libretara, eta bar. Zergatik, uste dute, bentsat niretzako, aldarrekapena ez da bakarrik eskola publikoa. Nik ere, batzutan entzuten dudanean, eta badakit ez dela hori, ez da oso komplejoa dela, baina batzutan ateratzen da ez, eskola publikoaz arro. Nik izak du,
nik bintzat, nire inguruan dauden eskola publikoaz arro egoteko, ni ez nago arro. Ni eskola publikoen aldekoa naiz, baina ez eskola publiko gaur egun inguruan dudan eskola publikoen alde. Niretzako ez da bakarrik publikoa, izan behar da inklusiboa, izan behar da unibertsala, doakoa, parekidea, euskalduna, eta euskaldundu behar du, komunitatea eta komunitate hori bultzatu behar du, eta gaur egun, ez da, ustut bakarrik ez bakarrik baliabideen gatik, hori zela bermatzen, bentzan din inguruan dagoen eskola publikoan. Eta aitortu behar dara bai, eskola, jendeak, gurasoek, bezeroek, eta eskola publiko on bat dagoenean inguruan, egiten duten lehenengo autua da, ara eramatea umeak. Naiz eta izan diru eramateko, guztut, bentsat nik badaude adibidez Bilbon ere eskola publiko batzuk daukatela funtzionamendu, bentsat prestigio batekin du jendeak ondo, eta autu hori egiten du jendeak, baina beste batzuetan ez dago hori, eta jendeak egiten du beste altut. Orduan, uste oso eredua beraldatu behar dela, eta ziur naiz, zoritxarrez gaur egun gobernuan gehiengoarekin dago EAJ eta PSE eskuma, eta orduan nekez aterako da lege bat publikoa indartzeko, alderdi batetik duen ikuspuntu estik esan duena, privatizazioan aldeko apustu bat egiten duena, orduan ez dut uste lege honekin gauzak bideratuko direla. Eta eztabaida sakona da, eta oso konplexua da, eta zute, ez bada aldatzen hori ez, indar korrelazioa, edo, ez dela aterako lege on bat eskola publiko duin bat izateko Euskal Herrian. Zuk ere ez duzu ikusten tarterik hezkuntza lege hori hobetzeko, izan ere ikusten ditugu protestak behin eta berriro, ez da, zirriborroari egindiko zuzenketak ere ez dago tarterik. Ez que aldaketa oso strukturala izan behar da, eta hortatik Carlosek planteatzen zuena zan, klaro da, ezken dakoagun, zer dan, zein motatako, zein eredu dekogun, ez da? Eta Carlos gaipaten egin duen, ni pentsatu behar, ez que begira zenbat eskola orain pribatu, atera egin dira, estrategia, klaro, eta nik askotan eman diet klase irakaslei, ez da? Batez ere formakuntza eta zibere indarkerak, eta klaro, nik jasotzen dodan, ez da, guztia da, ez que begira zen realitatea dekogun. Nola? Ez daukagu, ez daukagu rekurtso sozialik, emozionalik, ez daukagu denborarik, ez daukagu hainbeste realitate daude, denbate egoera, eta gainera gero eta gehiago eskatzen digu, baina ez diguzki, eskatzen digute, baina ez dizkigute ipintzen errekurtsorik. Orduan, eta gainera realitate bera, oso anitza da, asko aldatu egin da eskola publikoa. Eskola publikoa alde batetik dauka da enronka oso garrantzitsu bat da euskara bera. Zein leku daukan euskara. Zergaiti zen, eta ez da errua noizki ez dela emigranteak, baina da, klaro, daukagun errealitate bat, etortzen dira migranteak, ez da, ez zoilik ez dakite, igual ez da gaztelera, markatu, ez dakite, hori, gaztelera ez dakite ez da ere, igual frantzesez ikasten dute, edo dakite, edo beste hizkuntzaren bat, ordan daukagun erronka, alde batetik da, euskararen erabilera, eta zein euskarak zein lekutan, eta nola, ez da, egin sistema inklusibo eta ez integratzaile. Klaro, eta egiten duguna da azken finan, guteko gure utura gure egoerak eta zu sartzen zara hemen, edo sartzen zara edo kanpo. Ez dago beste aukerarik. Eta eredu berat, zein motatako hizkuntza nahi dugu. Eta hortarako zer behar dugu, hitz egin asko entzutea irakaslei. Eta beste kesa bateko tena da, nortzuk erabakitzen dute hau. Pintzen ari zareten, ez da, justo pasadan astean nengoen irakaslekin, eta epetzen zutena da, ahertu egin dut, ez da, lege bat, eta batzuk eraiki egin dute lege hori, baina ez dakite benetan errealitatea. Ipini dut eskola publiko bat oso eredu tradizional batetatik. Hartuta, ez da, orain dela, ez dakit, 10 urtekoa, igual 10 urte, igual momentu horretan, behar genituen horrelako aldaketak, horrelako zehaztasunak, baina orain dakagun egoerarekin dira beste oso desberdinak, ez da? Adibidez, beste erronka bata teknologien erabilera. Daukaten kompetentzia modun, baina gero zemotatako errekurtsoak ematen dizkiozue benetako umeei. Eskatzen diegu, ez da, kompetentzia batzuk, baina gero familia guztiek daukate aukera hori ziurtatzeko, ez. Eskola publikoa ematen
daude erronka oso desberdinak, eta gero, beste aldetik, ez da, gero eta sozietate asko ere zaurgarriago batean bihurtzen ari gara, ez bakarrik ekonomikoki baizik eta baita ere emozionalki. Eta dauzkate, hainbat erroka adibidez identitatearekin. Nola ziurtatu, ez da, identitate horien, ez da, adierazpen libre eta askea eta modu seguru batean. Ez daude rekurtso nahikorik horretarako, ez daude zer. Orduan, klaro, nik ulertzen dut, familiek, ez da, esatea, bueno, daukagu, alboan beste ikastola bat, non ipintzen dituzten, ez da, hainbat errekurtso, bestelako, eta nik errekurtsoekin, ez da, nire errekurtso ekonomikoekin, hori bai ordan bat dezaket. Klaro, hor dago, nortzuk, klaro, segun eta zen, eta da, sistemak klasista bat. Orduan, ja ez gaude eredu tradizional batean, baizik eta baita ere, eredu klasista batean. Orduan, klaro, eta zer gertatzen da irakasleekin, eta nola ziurtatu, nola egin hezkuntza sistema horretarako, legea oso urrun beratzen da, eta hortatik, bai uste dut aldarrikapenak asko izango beharko lirateke, eztabaida maila altua eta jakitea benetan zein den hezkuntza sistemaren publikoaren errealitate gordina eta erreala. Ikusiko dugu zertan gelditzen den hezkuntza lege hori, eta bitartean zenolako protestak eta zenolako zuzenketak egiten zizkion testuari ere. Beste erronketako bat ere horixe da prekarietatea, gizarte maila osoan transbertsala den gai bat, baina batez ere emakumeak zaiarkatzen dituenak, goitik bera, lan munduan, esaterako, soldatarrak alagerikoa delako, baina gero horixe bera ere islatzen delako, nola ez, pentsioetan. Hain zuzen ere prekarietateari ez, prekarietatearik ez soldatetan, ez da pentsioetan, horixe da leloa, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko emakumeen bigarren asanblada ospatuko dutelako datorren astean. Hori eseka aldarri nagusiak izan ere izan dugu egoera strukturala badela lan munduan, baina baita ere zer gertatzen da, ez da hainbat eta hainbat emakume alargunekin zenolako pentsioak jasotzen dituzten, hain zuzen, hori da gaurko gaietako bat ere, ezti? Eta zen izkultuan dauz, ez da? Hori batez, begira, pentsiodunen, ez da, mugimenduei buruz hitz egin genuen, askotan etzen deban, ez da? Belanaldi hori zela de la naval, de Altos Hornos, eta ni beti pentsatzen naban edo. Eta, claro, gaude irakusten, ez da, perfil bat zala gizonezkoa, eta gainera oso konkretua, ez da. Eta nola haiek aldarrikatu dut, eta begira orain, eta, claro, eta digo, Joseen eskutuan daude, emakume hori guztiek momentu horretan ezin zutela, eta ezen ez zutelako. Bueno, lan egiten zuten, bale? Lan egiten zuten, baina egiten zuten, lan modu oso prekario batean, non ez zuten soldatarik, non ez zuten baldintza, ez da, egokiak lan egiteko, non oso eskutuan zeuden, bueno, eta gainera, familia, karga eta sama guztiarekin. Orduan, orain sistemak ematen ari daiena emakumeei, eta emakume, ez da, pentsiodun hori da, bueno, eskerrik asko nire sistema sostengatzeagatik hainbat urteetan, baina jasoko dozuna da, hau. Orduan, claro, oso egoera injustua da alde batetik, ez da, claro, ez da guztiz, ez da, desorekada ikaragarria eta arrakal oso garrantzitsu bat dago, ez da, eta baina, klaro, da gero sistemak zer ematen ari dagoen, eta hori aldatzeko eta daukagun aukera aldatzeko eta maiez zaila da, daukagun egoerarekin, ez da. Baina, egia da, nik uste dut garrantzitsua dela, ez da, pentsiodunei buruz hitz egiten dugunean, ez da, ze motatako irudiak botatzen ditugun zen. Eta askok, ez da, nik entzun neban, ez da, emakume bat ido, begira, bai, berak dau, aldarrikatzen eta ni nago, ez da, etzeko lanak oraindik ere egiten. Eta nik oraindik ere jarraitzen dut lanen.
Eta ni pentsatzen dugu, ostras, egia da zemotatako, ez da, irudiak botatzen ditugun, eta nola, eta askotan, ez da, horri buruz hitz egin, jo, lanaldea, la naval, latosornoskoak, eta begirazen pentsio geratu egin zaien, zein egoeretan dauden, zein baldintzak geratu zaizkien, eta non geratu egin diran, ez da, emakume diskurtsoak, ahotsoak, eta errealitateak, eta bizi izan dituzten bizi baldintzak zen, eta oso gogorrak izan dire, eta ez soilik, eta horrela zan, bertan ia gehienak lan egiten zuten, ez gatzearen barren, baizik eta baita ere kanpo, baina zuten jasotzen soldatarik, ez da, onarpenik gizarte mailan. Hone guztiak ez nolako lotura duen esentzaren alorrarekin, lan ez erreproduktiboarekin, zaintza, ez da, gure gizarte mailan zein garrantzia ematen diogun, ez da, oraindik ere ez diogu ematen garrantzia, ez soilik hartu aldezakegu ni gizarte langileak naz, eta nola dago ikusita, ze motatako, ez da, sakontasuna eta zemotatako indarra ematen diogun zaintzari, oraindik ez dago guk askotan ipentzen dugu, ez da, zaintzari berdin dugunean, baina oraindik ere asko geratzen da, zaintzai berdin dugunean ipintzeko, eta gainera oraindik ez da, pandemiak ekarri egin dagoen, eta hainbat faktorek erregin dituzten, ez da, egoerak, orain gaude ikusten, orain begiratzen, leku batera eta bestera, eta nik beti bentzaten, pandemiak ekarri egin zauen diskurtso bat oso sakona izan zena da, zein garrantzitsua den zaintza ez badekogu, noradoa sistema. Sistema sostengatzen da, zaintzen, ez da, ezaren bitartez. Eta ez badugu hori balioztatzen, dago oso eredu zaurgarrian gure sisteman. Eta gertatzen dena, rolak asko aldatu egin dire, gauzak asko aldatu egin dira, eta bai oso eredu zaurgarri batean gaude, edo estrategia berriak eraikitzen ditugu, edo, krisia joango da harago, eta gainera zaintzaz badugu erdigunean ipintzen, gero eta harago. Eta pentsio dunei buruzari garela, erretiroari buruzari garela ere beste datu bat, eta horixe da, hain zuzen ere, erretiroa aurreratzeko modurik ez dagoela sektore feminizatuetan, ez? Urteak eta urteak lan eginda, egun gutxi gora bere, 75, urteen artean har daiteke erretiro hori, baina sektore batzuetan edo lan jakin batzuetan horixe aurreratu daiteke, hainbat baldintza ematen baldin badira, ez? Lan nekagarriak badira, arriskutsuak baldin badira, toksikoak edo osasungaitzak dituzten, edo gaixotasun edo heriotza eta azaltuak dituztenak besteak beste. 8 lanbide dira hain zuzen ere onartzen dituenak gizarte segurantzan, erretiro aurreratu hori hartzeko, baina emakumeak gehiengoa diren lanbide bat bera ere ez da agertzen zerrenda horretan. Zatzek, labek, elak eskatu dute, hain zuzen ere, sektore soziosanitario horretan sartzeko talde horretan. Ester Saberra daukagu bataiaren beste alboan, ela sindikatuko osakidetzako arduraduna da bera. Eguerdion, Ester? Eguerdion. Zenolako baldintzak ematen dira sektore soziosanitario horretan erretiro aurreratua hartu alizateko? Azpimarratu nahi dugu, kanpaina bat abiatu degula jubilazioa aurreratzeko, edo jubilazioa aurreratua eskatzeko osasungintza esparruan eta esparru soziosanitarioan, bai publikoa, bai azpikontratatutakoa, guretzako lan horiek nekagarriak dira, langilea propioa izan da, eta azpikontrata batean lan eginda bebai. Eta, uste dugu oso argi dagoela lan baldintzak prekarioak diela, lan gainkarga sistematikoa dela, lanak gerotan nekagarriagoa dela, eta horri gehitzen zaiola langileen bataz besteko adina 50 urtetik gorakoa dela. Eta askotan gainera txandaka egiten dutela lan. Hori guztia, arazo fisikoak eta psikologikoak ekartzen ditu, eta ezintasun egoerak eragiten ditu, eta, argi daukagu, 60 urterekin emakume asko ezin direla egon gure bat zaintzen adibidez, eta hori, horri konponbidea eman behar zaiola, eta hori ekitin behar dela. Zergatik uste duzu orain arte zaiola irten biderik eman auzi honi? Komentatzen zen bezala, uste dugu genero ikuspegia mahai gainean jarri behar dela, gai hau jorratzen dugun einean, eta zuk esaten zen du, hainbat sektoretan edo lanbidetan jubilazio aurreratzeko aukera dagola, baina argi daukagu sektore maskulinizatuak direzela, eta, horren oinarrian dagola, emakumeok egiten dugun lanari, ematen zaion errekonozimendua gizartean, eta zaintza lanei argi daukagu etzaiela alako baliorik ematen gizartean,
Eta, bueno, hori dala eta momentu hontan, hainbat sektoretan hori onartzen dela, baina esan bezala emakumeok lan egiten dugun sektore bakarra bez ez dagoela zerrenda horretan. Hemendik aurrera zen nolako bidea hartuko duzue? Bueno, esan bezala kanpaina bat abiatu dugu, gu jadanik alderdi politikoekin egin dugu bilera Madrilen, eta bueno, gure eskaera da beraien botuak baliatzea, egungo aritmetika parlamentarioa ikusita, eta eskaera bikoitza da, aurten jubilazioa 63 urterekin ahalbidetzea inolako penalizaziorik gabe, eta legegintzaldia bukatu baino lehen jubilazioa 60 urterekin penalizaziorik gabe. Eskaera da aurtengo aurrekontu legean horiek biak sartzea, eta esan bezala egungo aritmetika parlamentarioa erabiltzea, eta beraien botuak baliatzea, errealitate bat izan dadin. Jarraituko dugu gaia, zer zabedra, elako Osakidetzako arduraduna, mila esker beste bengurean izategatik. Mila esker zuei. Hauze da errealitatea, ez da? Gordin-gordina eta egunerokoan ere ikus daitekeena, ez da? Bai, niri gustatuko litzateke justo kontatzea, nire justo gurasoen, ez da, errealitatea. Alde batetik, nire aita justo zen, ez da, arriskutsuen hori sektore bertakoa, baizik eta, beraz, izan da, koordinatzaile administratiboa, eta, esan zioten, ez da, bera enpresa, ez da, multinazional batetatik dator. Eta hortatik, proposatu egin zioten, lehenengoz jubilatzea, eta, perfecto, klaro, nire amak aldiz, dago, justo sektore, ez da, zaintza sektore horretan, eta nire amak fibromialgia deko. Klaro, ez dugu baloratzen zer den karga emozionala, ez dugu baloratzen baita de zer den, ez da karga fisikoa, Orduan, eta berari ez diote ez da, inkapazitatea emoten eta jubilatzen lehenago. Takon, egoeraren gatik, ez da, eta nire amak betidanik, ez da, lan egin dau, baina, klaro, izan dituen bizi baldintzak oso desberdinak izan dira iraitarekin konparata. Eta orduan ez dugu inondiko inora hartzen kontuan hori guztia, ez da oso meritokratikoa da, zuk eman dozu hau hainbat urtetan, eta da jasoko dozuna. Ez dugu inondik bestelako valorazio askoz ere kualitatiboagoa eginek, eta are gehiago askoz ere justuago eginek, eta begiratuta guzti zer den gure gizarte eta nola dagoen eraikituta, eta zer nola eragiten diren hainbat diskriminazio eta egoera oso desberdinak. Hori ez dugu, klaro, inondik inora valoratzen, eta da oso sistema meritokratikoa. Eta hortatik nik ikusi egin dut, desberdintasun hori niretzen, nola ikusi, nire amak ezin dauela jarraitu, ezke ezin du, baina aldiz nire aitak beste leku oso desberdine batean, beste gora oso desberdine batean, bai jaso izan dauela. Ordan nik begiratzen da nola, dagoen sistema hain injusto, eraikituta horrelako egoera nire etxerain barne horrela ematea, eta hortatik da zere ematen diogun berriro ere garrantzia, eta zaintza, emozioak, eta ez dugu hartzen. Bai, karga fisikoa hori bai baloratzen dela. Eta ikusten dugu, zeintzuk sartzen diren eta zeintzuk ez. Eta bere gaiago, zein baldintzetan sartzen dira, adibidez, enpresa batzuk eta ez beste batzuk. Gaizaldatuko dugu, gaurkoan ere Mediterraneora begira, bertan daudelako lehorreratu ezinik amat eta hainbat gizarte barkatu gobernuzkanpoko erakundeko erreskate ontzi, besteak beste Aita Mari erreskate ontziak ere azaldu du, bertan bera momentuz utziko duela Mediterraneora joateko azten bidai hori, erreskate bidai hori, hain zuzen ere, Italian Giorgia Melonik gobernu buru denetik, politika, migrazioaren aurkako politikak indartu direlako, eta hainbat migrante daudelako bertan itxaroten lehorreratu ezinik, momentuz zoilik zaurgarrienak lehorreratu ahal izan dira. Asier Blasekin EHUko politikako irakaslearekin hitz egin dugu honi buruz. Eta Giorgia Melonik egiten duena giza eskubideen kartaren kontra aritzea da. Baina hor, badakigu, Giorgia Melonik momentu honetan Europar Batasunarekin entente baduela, NATOrekin entente badu, eta segurenik horrenek ez du izango ibilbide handiegirik, hitz egin dezagun zergatik hartatzen da guzti hau. Guzti honen sustraia oinarriak nondi datoz. Eta gero, ulertuko genuke ere horrela, azkeneko puntuan gertatzen dena da, badakigu eskuin muturra daukagula diskurso xenofobo batekin,
gauz arazo sozial bati erantzun xenofoba bat emanez. Horiz eta ez, oraintxe bertan Mediterraneoan Italian dagoen egoera, inork harrituko ez duena, baina arazo baten aurrean gaude, ez da? Bueno, aspaldi gaude, ez dakite zaboralde batetik eskumaren gorakada izugarria izaten ari da Europan. Beste aldetik ez da berria, arrazismo eta xenofobia ez dago bakarrik eskumako alderdi horietan. Uste dut, guztiok egunerokotasunean bizitzen dugu ikuspuntu arrazista eta dago oso edatuta. Eta, bueno, hor bi kontu, alde batetik egin behar den pedagogia eta jendarterekin ere bai, gauza logiko batzuk ere azaltzeko, hau da, jendearen migrazioak ez diela ematen aurreratzen dagoela arazo ekonomiko bat, eta migrazioak egon diela betidanik eta guk Euskal Herrian oso ondo ezagutzen dugu zer den bai migratzea lanaren bila eta bai ere ona etortzea arrazoi ekonomikoengatik, eta hori da logika bat sistema kapitalista honen barruan dagoena, eta horrekin batera neurri batzuk hartu beharko dira, modu batean edo bestean, etortzen diren pertsona horiek eskubia dutelako, modu duin batean egiteko eta ekiditzeko egun bizitzen ditugun dramak Mediterraneoan eta estretxoan eta bar. Bai, aipatu duzu ez dela soilik eskuin muturraren gauza, ikusten dugulako egunero Europan zehar esaterako zenbat eta zenbat gobernu, ezkertiarrak hartzen dutenak bere buruan ere, edo sozialdemokratatzat hartzen dituztenak ere horrelakoak egiten, esaterako Melillako auzia gaurkoan ere bada albiste, bihar ere kongresuan izango da hizpide, badirudi Marlaska barne ministroak dagoeneko eman duela argi berdea irudi horiek ikusteko, ez dakit zabalduko den biderik horretarako hemendik aurrera erantzukizun horiek hartu ditzen Espainiako gobernuak. Eske, gertatzen dena migrazioarekin ez da soilik Espainiako gobernuaren, ez da, baloia dago, baita ere, egin alditzakegu gauzak, ez da, eta maniobra dekogun, baina da, nola dauden mugak eraikitzuta. Hormen dago ezin frontesari buruz hitz egin beharko dugu, eta zer nortzuk diren frontes, eta dala enpresa pribatu bat, eta sistema kapitalistaren barne interesatzen dago mugak da egotea, eta mugak horrietatik, eta baita ere, ez da, sistema honetan mugak eraikitzea ondo datorkiez, eta modu horretan, dirua, dirudi ez ez, baina diru asko erabiltzen dugu migranteen aldetik. Zerbait izan, eta gauza asko ordaindu egin behar dute edozein gauza egiteko askotan. Ez dugu jakiten zenbat gauza ordaindu egin behar duten, bakarrik paper bat izateko eta ez datea goia ni existitzen naiz eta pertsona bat naiz eta daukat eskubidea ez dakiz ere egiteko. Bakarrik hortarako, egin behar dituzten alde batetik prozedura super luze eta gero ordaindu behar duten guzti hori. Eta gero bestaldetik ez da nork eraikitzen dituzten mugak eta zein interesak dago ezen. Eta hortarako begiratu beharko genituzke alde batetik ez da organismo publiko, baina organismo publiko maila oso altuan, Europa mailan, baita ere mundu mailan, ez da? Eta hitz egitea, benetan strukturalki zer egin aldezak egun, eta nola adibidez frontes daukan argi berdea egiteko nahi dutena. Eta bestaldetik ez da, prozedura administratibo eta hor da uste dut, agoela gakoa, ez da, bereziki bakotxearen, ez da, estatu mailan, nola ipini administratiboki zemotatako pausuak eman behar dituzten, adibidez, edo zer paper eukitzeko. Baina, klaro, migrazioari buruz hitz egiterakoan ezinbestekoa da ipintzatea oso modu zabalean eta oso modu makro batean. Eta gero ja zehazki zemotatako rekurtsoak ipinalditzakegu, ez da, bai, ale batetik estatuan, eta gero, segun, eta zein lekutan mugitzen garen. Eta gero bestaldetik nola komunikatzen dugun, ez da? Eta zemotatako irudiak ipintzen ditugun, ez da? Beti ere ipintzen baditugu, ez da? Melillako, ez da, muga hori saltatzen, hori da, eguneko oso txikitxo bat. Beste migrazio asko, bestaldetik sartzen da, beste egoera oso desberdinekin, eta gero zemotatako migrazioa zertzen da, adibidez emakumeen aldetik, lehen aipatu izan ditugu emakumeak, herri ere ikusteraztu ez da, emakumeen egoera, ia gehienak sartzen dira, eta batez ere Afrikatik tratako emakume bezala, dosare erosketa emakume bezala, orduan. Daukaten ibilbidea oso desberdina da, eta hori ere irakustea, eta horri buruz, eta nola, ez da, gu gizarte mailan,
oinarri, ez bakarrik oinarritzen gara, bermatzen dugu horrelako gauzak gertatzea gure sisteman, eta ez hitz egitea eta ez erakustea benetako errealitatea, klaro, egiten duguna da, foku guztia ipintzea, begira nortzuk saltatzen duten, zen egoeratan, eta gero zer ekartzen duten. Eta ez da errealitatea, errealitatea da aberastasuna gertatzen dut, eta gainera guk esklabutzat hartzen ditugu hainbat gauzetarako, lehena zaintza aipatu egin dugu, nortzuk egiten dute orain zaintza. Zaintza egiten dutena da, batez ere, emakume latinoamerikarrak eta afrikarrak. Eta hori da, daukagun errealitatea, zein dururen treke, zein egoeraren truke. Karo, esklabutza denok parte hartzen dugu horretan, ez da? Eta hortatik migrazioari buruz, erronka oso desberdinak dauz, baina egia da, pertsonak hiltzen dire. Eta guk parte gara horretatik, eta ezinbestekoa da, motzila horretan, ez da, izatea gure barnen, eta zerbait eraldatzea poliki-poliki edo zerbait egitea, ez da. Gauza oso niminoak gure, ez da, inguru giroan, baina baizik eta baita ere begiratzea goruntz ea nortzuk erabakitzen duten. Eta batez ere, uste dut, ipini behar ditugula izenak nortzuk egiten duten, frontez jakitea nortzu den, eta ez dakigu. Ez dakigu, horri buruz hitz egiten dutzunean, normalen gizarte mailan ez dakigu nortzuk diren, eta jakin behar dugu. Nazioartera begirere, jarri behar gara gaurkoan Ameriketako estatu batuetara zuzen, legegintzaldi erdiko hauteskundetarako ordu gutxi falta direlako, eta gainera, besteak beste, hauteskunde hauetan kolokan egon daitekena delako, berriro ere, abortu eskubidea. Ikusiko dugu. Egun erabakigarriak estatu batuetan berriro ere. Kai hau uste dut, emakume askori oso hurbiletik datorkigun kai bat da, ezta? Eta hain hurbiletik tratatzen dugunean, eske oso mingarria da. Benetan, baloratzea, ez da dudatan ipintzea, era gure eskubidearen ala ez. Bakarrik hori ipintzea, ez da, mingarria zen, eta nik ikusi egin dodala beste lekutan, erabakirik ez hartu ezin dutenean, lan asko egin nuen ume txikitzuekin, neska txikitzuekin, hartun geratuta eta batez ere bortzaketen bitartez, eta Nikaragua daukaten egoera oso zaila da, baina haiek ezin dute erabaki. Bai kultural alde batetik, eta hor dago nire fokua, zer diskurtso sartzen ari garen, eta hemen ez dotitzen gu, eta ultraeskuindarrak ez da, gauza gehiago da eskubidea, eskubide bezala, eta guk emakume eta gure gorputzarekin egin aldezakegun oinarrizko eskubiderik, eta erabakitzea gure gorputzarekin zer nahi dugun, baina zen, eta errealitatea da, azkenean hori da, gure gorputza, eta gurekin geratuko dena, eta nik ikusita nola erabakian izan neban, eta nola erabaki ez dutenean, eta ikusita hori bere bizitza osorako geratuko dela, eta gainera ez badozu, erantzukizun hartzen, ume horrengan, zuk izango duzu estigmatizazio guztia. Eta zuk albo batera edo abandonatu edo ondo destratatu egin duzu emueri. Eta izango duzuna estigmatizazio eta pertsonalki bizi izango duzuna oso gogorra da. Orduan, bakarrik ez da kolokan ipintzea eta dudan ipintzea oso mingarria da. Oso mingarria da, zen eta da, bai, oinarrizko eskubidearen erabakizuna baitez ere zure gorputzarekiko.
baina oinarrizkoa, ez da, zuk erabakitzea zer naduzun, eta gauza gertatzen dira, eta askok pasatu egin dugu, ez da, bertatik. Hori alde batetik ero beste aldetik da, zein diskurtso maila zentratzen ari den, ez da, estatu batuetan, ja ez da bakarrik, estatu bakarra, ja egon dira estatu asko, ez da, abortuaren kontra, ez da, jardun izan dutenak, eta ikusita hainbat estatuak mugimendu, ez da, sozial eta feminista oso sakona izan dutenak, eta ikustea nola joan dan lege hori porrotera, karo, niri pertsonalki olatu hori ona etortzea kostatzen da, eta gainera ez dakagu, ezin dugu esan gure sisteman oraindik ere guztiz, ez da onartua dekogun, ez da gai bat dela. Alde batetik hitz egitea honi buruz. Pero zenbat hitz egiten dotzunean eta honi buruz hitz egiten dotzunean, hasten dira emakumeak hitz egiten. Nik ere pasatu egin dut bertatik, baina guztiz eskutuan, ez da eraman izan dugun errealitate bat da. Ez duguna hitz egin, ez duguna maigainean ipini, eta ez dakigu, eta hor da batez ere garrantzitsen, ez dakigu zein den prozedura. Ez digu inork irakatzi zer dan abortua, zer motatako gauzak egin behar dituzun. Ez da nik bastaren egunean, ez da klaseak emoten honi buruz hitz egiten, nire ikaslek 19, 18, 20 urte zituztela, neskek ez zekiten zer egin behar zuten. Ez da, ia, ordaindu behar zuten ala ez, hori egiteko. Da zerbait oso eskutuan eta gero baita ere ez da sistema oso privatizatu bateetatik datorrela. Egia da azkenengoa lege honetan aldatu egin nahi duten errealitate bat da, baina, klaro, zu ez zara ospitale publiko batera joaten, klinika pribatu batera joaten zara. Eta hortatik baita ere nola eramaten den guztia oso eskutuan da, ematen digun ez da, zentzazioa zuk egiten ari zarena txarto dago. Eta gainera ez hitz egin honi buruz. Hau da, zerbait zurean dena. Ez da, baita ere, zerbait, eta baita ere prozedura batetatik pasatu egin behar duzu, eta oso mingarria delako, eta oso prozedura luzea delako. Baina, ez da, aipatu egin behar duguna da, azken finean, prozedura hau baita ere, dela soziopolitikoa. Eta da, zerbait aldatu egin behar duguna, eta hitz egin behar duguna. Ezinbestekoa da, eskutuan ez agertzeko, baina egia da, beldurtu egiten hau, ez da, olatu hori, ez da, estatu batuetan, eta, bueno, ja Latinoamerikan orain dela, bueno, Latinoamerikan herrialde batzutan ez da, inoz abortua lege estatu, baina hori, estatu batuetan, batez ere gu feminismoak, ez da, izaten zutela, ez da, ispilu moduan estatu batuetan gertatzen dena, beldurra ematen dait hori ez da bueltan emotea eta perdin ez da hemen gertatzea, eta ez soilik hemen gertatzea, ja gerdanik gertatzen ari da estatu batuetan. Eta emakume horietan pentsatea. Bai, gobernua aldatzen denean, eskubide hori ukatua, ala ez izan daitekeelako, ez bakarrik estatu batuetan, hemen ere. Claro, pintzen baldin, oso eredu zaurgarrian dauzen, eta zuk ezin dozu horrelako eskubide, oinarrizko eskubide bat ezin dozu ipini segun eta nortzuk daudezen. Eta ez da planteatu, nik ikusi egin nebanean, ez da, parlamentu honetan, ipintzea dudatan, zergaitik emakume batek nahi du abortua praktikatzea. Benetan, igual ez da, baldin eta badaikozu, ez da, zure, niri, ez da, gertatu egin zitzaidan moduan, badaikozu zure atzean, zure ikuspegi teoriko feminista guztia. Aldezakezu izan zure atzean guztia, baina gero egin behar dezu. Eta gero prozedura bertatik pasatu egin behar dezu. Eta bertatik pasatzea eta hori prozedura hori pasatzea zuk bizetoko dozu zure gorputzarekin. Eta inongo, eta gehiago, gutxiago gizonak, ez da, horri buruz, ez da, dudan edo planteatzea zergaitik, ja horrek eragiten dago asko zer dakagunatzean eta nortzuk diren, ez da? Baina ezin da planteatu eta ezin dugu horrelako eskubide bat, ez da, ipintzea segunena nortzuk daudezen, guztiz blindatuta egon beharko litzateken oinarrizko eskubide bata. Eta, klaro, beti ere kontau historian zehar praktikatu egin dana, eta praktikatuko gara. Berdin zait, segurenik estatu batuetan praktikatuko da, eta normala da, zerbait zure gorputzetan. Hori ze da aldaera, osasun bermerik gabe, baina jarraituko dela egiten. Hemen utzi behar dugu barkatu esti gaurko solasaldia. Eskerrik asko beste inguruan izateagatik Estilina Bez eta Carlos Renedo, eta egunero legez jarraian eguneko albiste nagusia Karolina Suárez lankidaren eskutik ondizan.
Amaikak aplikazio berria du. Gaurtik aurrera, Amaika telebista edozein etxetatik ikus dezakezue. Smart TV aplikazio berriari esker gainera, munduko edozein txokotan dago eskuragarri. Sartu Google Play plataforman. Bilatu Amaika aplikazioa. Aukeratu Amaika. Instalatu eta gozatu edukiez nahi edan.